Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, bera, inintzen pentsatzen, aipatuko ditugu azkar koronavirusaren azken albisteak, hola, pixkat azken orduan. Venga, hasi, tira. Venga, banoa. Nafarroak elkarte gastronomikoen irekiera baimenduko du ostiraletik. Hego Euskal Herrian batxilergoko eta DBH-ko ikasleak txertatzeko aukera aztertzen ari dira, eta Ipar Euskal Herriko neurri sanitarioen arintzeko bigarren fasea atzo abiatu zen. Azkenean, Espainiako Osasun Ministerioak eta erkidegoek erabaki dute AstraZenecaren lehenengo dosia jaso duten 60 urtetik beherakoekin zer egin. AstraZenecaren dosiarekin amaitzea edo Pfizerrena hartzea aukeratzeko aukera izango dute. Zuek zein hartuko zenukete? Nik txertoa. Bai, Goiuri, bai, baina zein txerto? Ez, diazu lertu. Nik txertoa. Eta badugu konturatzerako Goiuri Ezeizarandia olatu aparrean ezin gehiago eman da. Eske gaurko egunez jaio zen Sherilyn Sarkisian. Cher ez izenez ezagunagoa, abeslari eta antzezle estatu batuarra. Sony Cher taldea osatu zuen 1960ko hamarkadan Sony Bonorekin eta arrakasta handiko diskoak egin zituzten. Zineman eta antzerkian ere lan ugari egina da, eta Oscar saria eman zioten 87an Moonstruck filmean eginiko lanagatik. Gaurko egunez jaio zen Joe Cocker. Blues, rock eta soul musikari britainiarraren ibilbidean mugarri asko daude, sari eta aitzatespen ugari. Baina ziurrenik, bere kantu ezagunenetako bat hauxe izan zen. Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh baby, Urte zoragarri haiek edo The Wonder Years, aquellos maravillosos años telesaiaren kantua izan zen eta hainbat belaunaldientzat hitzordu ezinbestekoare bihurtu zen telesaia. Eta bide batez telesail honek interneten historiako lehenengo hiriko ondaire izan daitekeena ekarri zuen. Protagonizetako bat Marilyn Manson ote zen norbaitek bota eta Antxe 80 urtea zen internet unibertsitate giroan, gazte giroan. Goiurik aurpegi arroi xamarra jarri du, ez dakit zerbait esan nahi ote digun, Ui, ama. Bai, Goiuri, badakit kantu berez ez dela Joe Cookerrena. Lennon eta McCartneyk idatzi zuten, baina Sheffieldko musikariak bere ibilbidean hainbat bertsio egiteko joera izan zuen, eta esango nuke With a Little Help of My Friend honekin pasa egintzala. Beatlesen abestia guztiz irauli zuen, eta ondoren iritsitako hainbat bertsiok, izan Toto taldearenak, izan Mumford and Sonsenak, Cookerre, soul eta gospel joera hori mantendu egin zuten. Aizu bikote, etzate enteatzen. Ai, ama, zuek hemen emozionatu xamar zenbiltzaten The Wonder Years edo aquellos maravillosos años horrekin, baino etzate konturatu batzuk telesailura usaindu ere ez genuela egin. Bueno, Hala ere Cookerrek badu bizitza kantu hortatik ikaratago, entzun. there are mountains in our way, but we climb a stair every day. The lift is up where we belong. Hau bai, An Officer and a Gentleman, Ofizialik Caballero filmaren kantu nagusia hau ere aski ezaguna da, Jennifer Warnesekin batera bestu zuena, eta honek bai izan ditula 11 moldaketa eta bertsio. Ofizialik Caballero baino garaikideagoa da, gaurko egunez estrenatu zuten Midnight in Paris. Ui, akaso Woody Allenen azken pelikula ona? Oi, esan dut. Zapla!
zeta belaunaldikoa naizela esango jazue, baina ia mende atzera eginda, 1926an estrainatu zuten Paris at Midnight, Paris a medianoche. Mason Hopperrek zuzendu zuen, Honoré de Balzacen Papa Goriot novelan oinarrituta. Eta Honoré de Balzac idazle frantziarra gaurko egunez jaio zen Toursen, 1789 urtean. Novela errealistaren adibide garrantzitsuenetakoa izan zen. Gizarte frantziarraren erretratu zehatz eta sakona egin zuen, inoiz onartuta erregistro zibilari kompetentzia egin nahi ziola. Parisen hiltzen 1850ean. La Comédie Humaine osatu zuen, 127 novela eta historien bitartez josi zuen historiako proiektu narratibo handienetarikoa. Eta subiranotasunaren egun paradoxikoa da gaurkoa. 2002an Ekialdeko Timorrek independentzia lortu zuen Indonesiatik. Eta Kubak Amerikako estatu batuetatik. Eta gaurko egunez hiltzen Cristobal Colón. 1492an Kubako kostetara heldu zen lehenengoz Cristobal Colón kolonizatzaile espainiarra. Historia badakizue. Ara heltzean Ekialdeko Indietara heldu zela uste zuen kolonek Zipangora edota guretzat Japoniara. Japoniatik ere barku zeldu dela dirudi urrengo notizia. Kentaro Miura manga marrazkilaria hilda. Edo hiltzen. Europara berria azken ordutan heldu da, baina badirudi maiatzaren 6an hiltzela, duela 2 aste. Bere lanik ezagunena Berserk izan zen, eta mangatik abiatuta, animeak, novelak, kartajokoak, pelikulak edota bideojoko ugari ere egin dituzte. Ez dakit bideojoko horietakoren bate euskaratu zuten, gamer hauntxiakoi galdetu beharko diegu, bideojokoen euskal komunitateak irratsaioa sortu du, naiz irratiarekin elkarlanean, etxe honekin elkarlanean, eta non entzunal izango dugu lehen saioa? Twitchen, noski. Ze ona, aizu zuei bideojokoa gustatzen zaizkizue? Inigori klasikoak fijo. Nahi Tetris eta olakoak. Nei askoz gehiago Just Dance. Horretan ziur nago gaurko gonbidatuak irabaziko lizukela Goiuri. Miriam Pérez Cazabon dantzaria dator, Neriari konpainako sortzailea. Eta atzo hirukiek bisitatu gintuzten, eta gaur beste hirukote batek bisitatuko gaitu. Asteartea museoen nazioarteko guguna izan zen. Iparraldean atzo ireki zituzten museoak eta gaur Gipuzkoako kultur ondarea biltzea, zaintzea eta ezagutaraztea helburu duen zentro bat ezagutuko dugu, Gordailua. Maria Romero Laspiur, Irene Kardaba eta Itziar Gutierrezekin etorriko da. Eta irrati uinen bitartez Gordailua bisitatuko dugu. Abentura polita izango da. Gure kafe makina eta molinilloa martxan dauzkagu, asteko moduan gara, maiatzak 20 ditu gaur, osteguna da eta erlearen mundu eguna. Zongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin gure izarra antzokietako distira, dantzaria, irratsaio gidaria, euskera irakaslea, antzerki irakaslea, denetarik egiten duen emakumea, eta tarteka gure ondoan izateko ohorea duguna Goiuri. Oiana Maritorenak enbe! Atxaldeon, eskerrik asko Iñigo. Goizean jeiki eta eguzkira begira jartzen dena, izarrak gauean ere tarteka begiratzen dituena, batez ere gaueko 10 aurrera kaletik ibiltzen uzten diotenetik. Gautxoria, goiztiarra, mendigo izaleare bai, naiz eta gaur ez zen ausartzen arratsaleko 6etan saioa bukatu eta uzturrera igotzera, ez da gizara zuen erritmoarekin. Goiuri ezein zarandia! Arratsaldeon! Izketan ari zaizuena berreinuko bufoia Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 216 ditu maiatzak 20 arratsaleak 4 eta 9 minutu dugu hemen 3 rinaren alde batean, baina laiztara aurkeztuko dizu rinaren bestaldean egongo den beste 3koa. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Sortzen zen bat alekin
zenbat buru hauste ideien atzetik. Errimak lotu, zer esan nahi den jakin, eta esan nahi den honi nola dierazi. Kantu berri bat sortzen zenbat Egi guztia esan behar dizuegu, gaur goizean hemen redakzioan gure lankide Idoia Dabilak esan digu, ez da egiten deratu zeaten, baina Kentaro Miura manga marrazkilaria hilda. Eta geratu gehala, tira, ondo. Zein? Bai. Eta hori hasi gara, mangarekin eta animerekin bueltaka, Idoia, kantu bat eta besti hau japoniera, eta hori aritu gara, berserk bere lanaren inguruan, eta bar, eta lako batean buelta mandu, da esan digu, badakizu zein den euskal kantu baten hasiera edozein animerako ondo egokitzen dena? Ba, hauxe. Zein? Ezin jakin ikusi nauen. Jokaleko leihotik ikusi zaitut berriz. Fabriketako sirenek ez duten joraindik etorrika gaur ere. Eta guk horrela murgildu behar dugu, maite duten tartean, gaur lehenengo zentzuten bagaituzu, bazenuen garaia gurera iristeko, baina kasu gure gonbidatuek ez dute saio orain arte entzun, eta esango dute, ze gertatzen ari hemen maite duten tartean murgildu behar dugu. Eta maite duten tartea oso tarte logikoa da, izenari fidela. Maite ditugu gauzak azpimarratzen ditugu. Adibidez, Oiana Maritorena genbek zer du maite? Ba, maite dut, maite dituen gauzak egiten dituen jende hori. Oh. Eta askotan, gaina hemen Mariarekin aurreko astean uste aipatu genuela ez, batzuetan pentsatzen dugu, nik ez dut azketa ikastarate ingo, ez dakidalako marrasten edo, ni ez naiz dantzan hasiko, ez dakidalako dantzatzen. Eta aipatu genuen ez, saiatu behar dugu ez, gustoko badugu zergatik ez egin, eta maite dut ikusten duzunean ere norbait agian, fin ez tabilela, ze badago ez, jendiak doaiak ez ditugu denok gauza guztietarako hori argi dago, nahiko genuke baina ezin. Eta orduan, batzutan ikusten duzu, ez da bere abiezirik onena, baina hor dago, saiatzen da eta gustuko du, hortxe, haupazu, eta maite dut jende hori. Nahi nuke, lokaleko leihotik ikusi zaitut berriz. Fabriketako sirenek ez duten joraindik. Irene Gardabak eta Itziar Gutierrezek ez dakit harrapatu duten kontzeptua, baina zuei ere egokituko zaizue erantzutea. Gu lehenago lasai, denbora gixego emango dizuegu ondo pentsatzeko Goiuri, baduzu zurea prest? Nik maite dut eta maite dut ez adaukat. Wow. Hater xamar jaikizera da? Ez hater ez, baina eske... Bez, maite dut ekin hasiko naiz. Hoxe. Nik maite dut, eta Oianak esan dunarekin lotura dauka, maite ditut denok nahiko genukena egitera ausartzen diren pertsonak. Ni gaur etxetik atea naiz, sekulako eguzkia zeon. Behan du xamar, eguzkia ja zeruan altu xamar zeon. Uste maite dut ez hori... Behan du, baino lanera gogotxu etorri naiz. Eta bidetik zeharkatzen dut, herriko plaza bat. Eta plazan zeon emakume bat, nahiko heldua, bikinin. Hori da. Eta esan dut, olezu, nik nahiko nuke eguzki honekin, giro honekin, hemen, erdi-erdin, bikinin jarri eta eguzki hartzen edotea, eta esan dut, haupazu maite dut hori. Bai. Orduan, hori da maite duta. Eta maite dut eza da, Idoia Torregaraik jarriula Twitterren, kafea gustatzen zaizun bezala egiten duzu larrutan. Eta hori hola da. Eta nahi zait kafea gustatzen. Niri ere ez, Goiuri orduan, aurre ikuspena. Piskat gaizki. Ja, zen muzuen bizitza... Primeran. Ondo, bale. Bai. Bizitza esan dut. Bai, Bizitza ondo? hori erantzen dugu. Bale, Idoia Torregari galdetuko nioekinik honen histeri bat sortu behar dula. Ez bado jendea kafe Amerikarra gustatzen zaiona, urpilakin. Erantzun bat irakurriko eta adibidez. Vale. Asier Garaialdek esan dio, egunean lauzpagos taliz fijo, eta eskaintzen didaten bakoitzan baietz esaten dut. Akaso, saio hau hasteko, jokuk erren beste kantu bat aukeratu behar genuen. Ze bigarren kafea baldin bada, eguneko bigarren... Turn the key. Ba, nik maite dut gauzak argi dauzkan jendea, eta maite dut bereziki Pepe Mujika gaur 86 urte beteko ditu. Bueno, Uruguaiko, ez dakit, erresistentzia, iraultza, militante politikari, presidente,
Eta pentsalari izan zen, eta izan den gizon hori. Eta Pepe Mujikaren esaldi bat bada, beti flipatu nauena, ze uste dut denok horren kontra bum egin dugula. Askok diote, Pepe Mujika bezalakoa izan nahi dutela. Baina gutxi ikusten ditut bizitzen, Pepe Mujika bezalakoa izateko. No, damba. Bai, Gora Pepe. I must get by. Gotta stop believing. Bide batez, duela urte bete, aipatu genuen, eta badakitor bueltak ibili dela, albidreze zinema zuzendari txiletarra zebilela, Noam Chomsky eta Pepe Mujikaren arteko elkarrezketa batzutatik eta elkartze batzutatik film bat osatzen. bai. Ez du gehiago jakin? Pandemia. Bai. Pandemia. Ez daude bat Chomsky eta Mujika Bai, asko bai, asko itxoiteko dokumental hori estrenatzeko, Egia esan, Maria Romero Laspiur, arratsaldean. Kaixo, Zemuz geha? Ondo. Ia moztuta. ia moztuta, udako lukakin. Summer look. Bai, biazan, ja, eski, jaulianekan superluzia. Ni izateko, badakit hemen belenak modan dauzela. Maria, esan egia, mozozu hain motz belarritakoak gehiago ikusteko. Ez dakit gehiago ikusten diren, Ah, ez? belenitakin. Ez que ni denbora zuan, justen nahi Claro, koletak egia da. meot, osea, ulia lotuta eta orduan ez dakit. Baina bai. Noski bai. Bai. Zein da zure maite duta, Maria? A ber, nik maite dut, jende politxa ezagutzia. Ui. Bai, egia da, ni dendan bakarrik, nire estudioan bakarrik nagola, eta denbora asko bakarrik egoten nahila, baina bebai egia da, nire lanan gaitxik ezagutu dutela jende asko, nire ambitokua edo ingurukoa oso interesgarria eta askorekin laguna izan, laguntasun laguntasuna lortu dutela. Orduan, iruditzen jata oso politxa dela, nire lanak ematen dauen aukera jende polita ezagutzeko. Eta gaur, etorri dira Iren eta Itziar, beraiek etorri zian nire lantegi batera, eta horretatik ezagutu ginen, eta beraiek gordailuan egiten dute lan, eta nik gordailua ezagutzen neban, aurreko Europako ondarearen jardunaldien gatik, eta, iruditu jatan interesgarria zela proiektua, eta horrela berba itzen, kontaktuan jarri ginen, eta, aurreko hastian gordailura jo nintzen, eta, ez dakit, politxa dela ezagutzia, olako jende politxa bidetikan, ez? Irene Itziar, arratsaldeon, eta ongi torri zoi ere, Kaixo, arratsaldeon. Hori da, urbildu mikrora beldurri gabe. Zuen maite duta pentsatzeko asterik izan duzu, bai ez? Tarte bat eman dizuegu. Hemen gora eta bera. Gauza da, olako gauzak pentsatzen hasten zeanen, gauza pila pasatzen deskizu burutikan, ez? Zenbat gauzak maite ditudan. Guri hori gertatzen zitzaigun, baina aipatu dut duela gutxi, gaur bigarren kafeak 216 garrena du. 216 maite dut bota ditugu batzuk dagoeneko, eta hor ideiak agortzen hasten dira ez pentsa. Egia esan, zaila da, Bari nintzen pentsatzen dugu, zaila da, egunero olako. Ez, baino, esango nuke zerbait oso orokorra dana, ez? Baina esango nuke artea maite dut. Artea eta orduan gero pentsatzen esan dut, eske karo, normala da inbeste gauza gustatzea eta maite izatea, ez? Artea maite balin badut, artea toki askotan agertzen da eta aurkitzen dugu egunero, ez? Eta Mariak esan duen bezala ere, jendean ere aurkitzezu eta arte hori nola aurkitzezu jendean ere da oso aberasgarria, ez? Eta hori asko maite dut. Egia esan, nire bai arlo profesionaletik jo behar nuen, ze nik artea ere oso gustoko dut, baina egia da, ez dakit, horrela galdera batean erantzun beharko banu, ez dakit, esango nuke urte arraro honen ostean, nik ere asko maite detela, justamente maite deten jendiakin egotea, senideekin ere, eta, egia da, adibidez, azken nontan, hori, Maria ezagutzeko aukera izan dugula gertutik, eta horrelako harreman politak ere, ekarri ditula, hori, urte arraro honek, ez? Eta pozik horregatikan ere, bai. Gure maite dutak hauexek zuenak ere bota noski Riverrockek esan digu maite ditut, kasuntan, euskal sortzaileak eta beraiek sortutakoa. Gaur bereziki adur rol jokoa, bihar egingo dute honen aurkezpena. Bera ez tala parte izan, baino bihar Riverrocken Twitchko kanalean, joku honen aurkezpena, akaso Riverrock hartu behar dugu tartetxo bat bigarren kafean bihar honen inguruan ere aritzeko. Epa. Twitch bideodei askar batean, Riverrockek kontatuko baligu gehiago,
Ez dakit ba. Hortxe proposamena, idazlea Eneko Azedo. Bueno, edo Enekorekin. Itze ingo dugu saioa amaituta, ze gaurko saioa ere abiatu beharko dugu. 4:20 minutu bigarren kafean gara zuzenean, naiz irratiaren sintonian. Eta hemen, overbooking daukagu, Zenbat jende laborategian gauza edarra izaten dau. Bagoaz aurrera eta museoen inguruan aritu behar dugu, baina bereziki gordailuaren inguruan arituko gara, gure kolaboratzaile eta gaurko gonbidatuekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Hemen hainbeste gora ipatu dugu artea, ez dakit museoen eguna iristen den honetan eta museoak maite ditugunok, ez ote dugun olako ansiedade puntu bat sentitzen, ez? Urtea junda, enaiz museontara jun, beste esposizio betzut ikusi, eta lanak ere pilatu egiten dira. Maria, eta zuek ere, ez dakit horrela sentituz ote zareten azken aste hauetan horrekin. Bai, gainera, urte hontan hain arroba izan dela eta hain itxita egon garela, ez? Izan garela urten, orduan, bai, ontzen dana batera, ikusi biako ditugu, lista bat inbiarko dugu, ez? Baina, bueno, egia esan, hasi dira bai, erakusketa berriak, aurrekoan esan genuen 20ko hamarkadako erakusketa hasi dela guen jeinan bai, eta bueno, nik uste dut ontzen ateral garela eta biztazo bat eman nali egula inguruko museo eta kulturetxei, nik uste dut daudela aukera pila bat gauza berriak ezagutzeko. Bai, gogoz, nik behintzat gogoz. Madrilera juteko gogua bai, badakat, Bai? Jo, Madrilen Jorri Aukifen erakusketa dago, aurrekoan nengo ginela berba itzen, eta erakusketa batzuko interesgarria, bai. Erakusketez haratago, uda hontan Madrilen ere oso gauza interesgarria gertatzen dira. Lehen aritu gara Madrilera bisita egiteko planetan, zioian amarituren agenbek, Alkazar antzokian. Igual sekretua da ez, tio, galdetu. Kontatu diteko? Bai, usan daiteke uste baiet. Alkazar antzokian hori jaet etxo pasako duzue deja tu mensaje después de la señal. Azteleraz egingo duzue Madrilen, utzi mezua señalaren ondoren horrekin. Eta, goiuri hemen planek egiten ari zan ja Madrilera joaten. Bai, ni jugo naiz. Eta ni Georgiaren erakusketa ikusi nahi nu, baina juten naizenak goia bukatu da. Atzo santziaten baita. Teite balin badau eskapada bat Madrilera. Aurretik, ez? Bai. Hori da, aurretik txarra, bai. Noiz da, zure fetxa? Gurea abuztu erdialdean, eta erakusketa abuztuaren 9 arte da. Ez, uztaian 18 lehenago joan behar du. Bai, zergatik 18 baino lehen? Geogezia atorkigu. Beno, lenguan ere aipatu genituen astelenean, aipatu zenituzten, esan da. Bai. Etzeon norbait? Etzeon norbait etzan etorri. Norbait etzan etorri, eta hemen, lanera berandu, baino lanera etortzen diren pertsonak egonean, eta ingenun museoen nazioarteko egunerako zerrenda bat. Euskal Museok proposatzen zituzten planekin. Bai, eske hori, izatez, 18an izan zan eguna, aste artean izan zan, baina 2 aste hauetan, badaude programazio desberdina, museo desberdinetan. Eta gai bat dago urtero, ez? Urtero da gai desberdina, eta aurten da berreskuratu eta berrimaginatu museoa. Eta bueno, egia esan, urtero gauza desberdinak plantantzen dituzte museoek, eta adibidez, Bizkaiako museoak aurten planteatu dute gauza bat, nik uste dut oso interesgarria dela, bai berrimaginatzeko museoa, dela indutela plataforma bat, museoaren eguna.eus, eta bertan daude Bizkaiako museo desberdinen aukerak edo erakusketen zatitxoak, gaika antolatuta. Eta, sartu alzara eta aukeratu adibidez. Artea. Eta artea klikatzen bali madozu, agertzen dira. Artea lantzen duten museo desberdinak, eta bertan bakoitzak ematen du aukeratxo bat, beran erakusketan zatitxo bat ikusteko, edo beraiek museoan dakaten piezaren bat ikusteko gertutikan, eta, adibidez beste gai bat izan alda itxasoa, edo industria, historia. Bai, eta, nik uste dut planteamendu interesgarri badala, ez? Bakoitza beran etxetik hanbe bai, deskubritzeko museo bakoitza, eta pixkat ezagutzeko zertan goian museoan dagoen kontenidua, ez?
Bai, eta hori, eta esaten ebana, ez? Azkenean, bi aste hauetan gauza edo ekitaldi desberdinak egin dira. Alaban adibidez, Alabako foru museoetan, bi aste hauetan badaude, hitzaldiak, bisita gidatuak, aurkezpenak, solasaldiak, lantegiak, Artiumean bebai aurreko astean, asteburuan bebai egon zian dantza espektakuluak. Pixkat hori, danetik antolatzen dituzte, jendea gerturatzeko museoetara. Ezkenean, jende askori kosta jako museoetara jutia. Eta bia dau, aukitzia, aukera bat, hori, gratis doainik izatea, ez? Edo zerbait desberdina egotea. Eta, beti dabiz, gauza desberdinak imaginatzen. Eta oso interesgarria bai, Gipuzkoako museoetan sortu dira zen ekitaldi desberdinak. Adibidez, Santelmo museoan, engo asteburuan, doainik izango da sarrera, eta baita kontzertuak egongo dira barruan. Orduan, kontzertuak doainik izango dira, baina, hori sarrerak hartu behar dira webunetikan, eta nik uste baldin badaude ja agortuta, laizterra agortuta egongo direla. Eta baita, Itsas museoan, komentau zen duten aurreko astean, egin dute bertso saio bat hilabetearen bukaeran, 29an, Amets Zarzaiusekin eta Jon Maiarekin. Eta, zerbait desberdina da, museo baten ikusi aldosuna, eta aldi batez ezagutu aldozun museoan dagoen kontenidua, eta ekitaldi bat bertsoak entzun, adibidez. Eta beste proposamen oso interesgarri bat, Nafarroako Juan Gaiarre museoan erronkarin dago, ze Juan Gaiarre erronkarin jaio zan, eta asteburu hontan inbertituzte jinkanak museoaren barruan eta kanpoan ezagutzeko erronkari. Super guai da. Bai, oso guaia da. Hori, azkenean gauza desberdinak itxia, ez? Planteatzea zerbait desberdina edo berria gerturatzeko zure museoko gauzak jende gehiago hori. Eta azkenean hori da eziketa bat, jendeantzako eziketa bat. Eta nik uste faltan genekala guk, ez? Nik uste kultura moduan Euskal Herria gutxi, ez dakit kulturalki nahiko pobreak izan garela, zen nigo gogoratzen naiz txikia ginenean, guretako museo batera jutia, nire kasuan, nire etxian, nire gurasuei ni se les pasaba por la cabeza, inoiz ez gara jun, en plan eskursinuan museo bat bizitatzera. Eta etxe askotan pasau izan da hori, eta nik uste gero eta gehiago, gure inguruan ikusten da gero eta gehiago jendea gerturatzen dela museoetara, eta gauza hauek egiten dutela museoak gerturako egotea eta jende gehiago hori heltzia. Ez, umeetatik hasita. Ohitura sortzea da, ez, azkenean. Ohitura sortzea. Ez que beste herrialde batzutan ikusten ohitura hori beti egondala hor, baina hemen Euskal Herrian eta estatu mailan behintzat, nik uste kosta indagoela pixkatastea, ez, ohitura hori. Eta nik uste oso garrantzitsua dela. Bai. Gaina, aurten museo askok aipatu dituzu, ekiman asko prestatu dituzte, eta askotan gaia zen hausnartzeko nolako izango den etorkizuneko museoa. Dela oso interesgarria. Agian museoa guain ezagutzen dugun bezala desagertu egingo da, kontzeptu hori. Zuek irudikatu duzue? Hola, etorkizuneko museo hori nolako izango litzateken? Nik uste dut izango dela irekiagoa. Ez hain pribatua edo hain... Nik uste dut... Azkenean egia da, zerbait oso irekia denean, jendeak subestima bitzen dauela pixkat. Irekia esaten duzunean prezio aldetik esaten duzu edo... Bai prezio aldetik, eta baita ez dakit gure kultura, gure egunerokotasunean txertatuagoa dago egongo dela, ez? Eta, adibidez, beste herrialde batzutan nik gogoratzen nahi, Londresen bizi nintzenean, beraientzat museoera jutea, zerbait normala, zela, asteburuetan, zer egiten dugu gaur goizian, guazen British Museunera, bueltatxo bat ematera. Eta gira da, bertan museoak doaini direla. Horre bai egiten du, jendea gehiago gerturatzea, ez? Baina, nik uste du, irekiagoak izango direla. Eta ez da bakarrik gauza museotan geratuko, baizik, eta museotako gauza asko, ekitaldi asko egingo dira beste toki batzutan, uste dut, Ez dakizuek ambito hortan jauziera bailanian, zer... Bai, egia da hori, ez? Igual museoetatik egiten diren hezkuntza proposamenak edo publikura hurbiltzeko tendentzia hori, baliteke hori gertuagokoa izatea, eta baita ere aksesibleagoa ere, ez? Hori uste garrantzitsua dela, ez? Eta purka egia da,
ba, igual ikastoletatik eta ikastetxetatik egiten dala lan hori, ez? Eta igual senideen artean eta hola, ba, idala, igual gaur egungo tendentzia bat eta ez garai batekoa, ez? Ba, igual nire bizi esperientzia ere Maria zurearekin konektatzen du zentzu horretan, ez? Beti izan da ikastolak suplitu duen zerbait. Baina nire kasuan ikastolak inbeste. Nire kasuan gogoratzen nahi junginela baten museo batera, baina zan bakarrik aukerakoa. Bakarrik nahi genunak. Hori iruditzen jata, ez? Tristia da. Bai, nahi egia esan, esperientzia igual pixka desberdin aukidet, baina txikitatik igual ere gurasoekin gerturatu naizelako mundu ontara, ez? Osea, nire gurasoak ez diala ontan adituak eta ez dute lan egin ontan ere ez, arte munduan edo museotako munduan edo, baino nolabaiteko sentsibilitatea bai nolabait, bueno, pasa digutela edo behintzat niri ez, igual gertutasun hori eukitzeko eta bueno, bai, museota jutia edo lako ez bakarri museota, ez? Baina baita artearekin lotuta dauden, pues, dantza, teatroa ikustea jutea, musikalak ikustea jutea eta lako gauzak bai dituta. Orduan hori ere asko eskertzen dut, bai nabaritzen dut, ez? Beste ikuspuntu horiek, beste jendeak igual duen ikuspuntu horiek, nabaritzen dut oso garrantzitsua dela ere hori ez transmititzea. Ez, umei transmititzea, ze gero nolabait ere esitzetzea horrekin, eta gero, askoz gertuago dakazu, ez? Beno, Irene Kardaba eta Itziar Gutierrez ari gara entzuten, lehen ere aipatu dugu, gurekin izango zirela, baina uste dut, Maria, eurak kokatze aldera gordailua ere lehenengo kokatu behar dugula, eta, bueno, azken aste hauetan egin diren ekitaldien artean eta museoen egunaren inguruan, gordailua ere izan dituela berezko eta azpimarratu beharreko ekimenak, eta hortik abiatuta aurkeztuko dugula gordailua. Hori da. Beraiek bai, bueno, 2 asteetan behin egiten dute bisita gidatuak, eta aste bakoitzean bisita gidatu hori da gai bateri buruz, ez? Eta horreko astean, museoen egunari buruzko bisita gidatua, berreskuratu eta berrimaginatu zen beraien lema. Eta bertara gerturatu ginen, nik gogo handian ekan espazioa ezagutzeko, eta justo, lehen komentatu dute moduan, beraiek lantegi batera etorri ziren, eta ingenun berba, urrengo ostiraldian noia, eta plazer bat, azkenean hain gertutik ezagutzia olako espazioa oso berizia iruditu jatan. Eta hori, gordailua, ez dakit, eta no jakingo duzuten zer den gordailua. Hori galetu behar nizun, entzulen artean ziur egongo dela gordailua zer den ez dakienik. Ez dakitzuk azalduko duzun, edo gordailua bera hobeto ezagutzen duten gure gonbidatuek, azalduko diguten zer den gordailua, Maria, nahi duzuna? Bai, hori da, azkenean egia da, nik uste dut, ez dugula ezagutzen espazio hori, jende gehienak ez dagoela ezagutzen, eta dela Gipuzkoan dakagun altxor handi bat. Eta, esplikauko digute, beraiek segurazkin ni baino betengo dutelako, zer den gordailua. Bueno, zaila da, guretzat ere, ez? Zaila itezago. Ez daukazue, tira, gaztetan ikastolan edo eskolan esaten ziguten, ez? Ikasi definizio hau buruz. Bai. Hiru lerrotakoa badago. Hala etorri gea, kotxean tozela etorri gea esaten. Zer da gordailua? Zein da gordailuan helburua? Pentsatu, ez? Antzaude egunero eta gero, hola, resubitza zaila da, baino. Bueno, gordailua da, Gipuzkoako ondare bildumen zentroa deitzen dana, ez? Eta, esango genuke dela biltegi bat, baino artelanak eta ondarea gordetzen duen tokia. Gipuzkoan dagoen ondare guztia edo ia guztian dago. Orduan bertan egiten duguna da zaindu, kontserbatu, eta ahalik eta gehien eta aldegun neurrian zabaldu. Museoekin lan egin eta zabaltzea, ez? Ahalik eta gehien. Beraz, bertan topatu ditzakegu ondareari referentzia egiten diogu, kultur ondarea aipatu duzuek, kultur oso kontzeptu zabala da, batez ere antropologiatik edo aztertzen balin badugu, beraz, gai etnografikoak, antropologiatik abiatutakoak, hoiek denek dute tokia gordailuan. Bai, bilduma nitza da, ez? Jendeak ez ezala visualizatu bere buruan, bertan artelanak daude museo batean bezalaxe, ez? Asko zaratago doan zerbait da. Hori da. Bilduma etnohistorikoa dago, aipatu dezun bezala, arkeologikoa ere bai, eta gero arte bilduma ere. Baina bai zabalagoa da zentzu horretan.
Bai, gainera, da pasada bat oso handia da, ez dakit, nik ez neban espero olako edifizioa, de repente, 9.000 metro karratuko eraikuntza da, eta pixkat impresiona bitzen dago, ez? Denetzen zarenian bertara, ez? Dozu espero olako zerbaitekin topatzea. Zuek, Oiana, Goiuri, ontzarete Gordailuan inoiz? Ez. Zu Goiuri? Ez, nahi zon oaindik. Ze... Garaia bat ez du. Streamingetik jarraitzen bagaituzue, igual hemen nire atzean ikusiko zue, da ora pertsona bat, dala nire lagun bat, nire kuadriakoa, eta beak iten du lana Gordailuan. Eta oraindik etzate jun. Eta oaindik ez gaitu gonbidatu. Baina jungo da. Bai, junbiar zarete, bai, pasada bada, benetan, esperientzia moduan, nik uste dut zerbait oso berria, ze ez da museo batera jutia, da beste kontzeptu bat guztiz desberdina, klaro, ez da museo bat, eta hori, nik uste dut oso interesgarria. Eta bai, esplikau. Bai, uste dut, Itziar eta Irenerekin alako bisita gidatu egin behar dugula, irrati egin bitartez. Beraiekin. Gainera, bakoitzak gauza desberdina ditzen da museoaren margoan. Bakoitzak esplikau duko dutzue beraien lana, bebai, ez? Zein dan. Gutxi gora bera, esplikau bebai entzulei, bakoitzak zer lan egiten da, zer lan itzen duzuen Gordailuan. Itziar Gutierrezek lehenik, eta ondoren Irene Kardabak. Vale. Bueno, esan barra dago ni Gordailuan nagoela orain momentu hontan beka batekin, diputazioak eskaintzen duen beka bada, 8 hilabetetakoa, kasunetan etnografiaren alorrean, eta ni berez arte historialaria naiz, edo hori ikasi nuen behintzat, bai? Eta animatu nintzen beka eskatzera, hori, leku ikaragarri bat delako, eta zoragarria da, eta ja ez gaia espezifikoki bakarrik interesgarria izan daitekelako, baizik eta kultur kudeaketaren inguruan egiten den lana ere, izugarri polita delako, ez. Eta, hori, nire ikerketa arloa edo etnografia litzateke, baina gila da oraintxe bertan, arte lanekin nabilela erregistro lana egiten, adibidez. Ez dakit, badakizuen zer dan erregistro lana egitea, baina gila da hori piezak iristen diranean Gordailura, arte lanak edo dena delakoa, biltegiratzeko egin behar den lehenengo gauza da erregistro zenbaki bat jarri. Ze pentsa, Mariak esan du, 9.000 metro karratu dira, 3 biltegietan banatuta, eta piezak ez galtzeko lehenik eta behin erregistratu beharra daude. Oda, zenbaki bat egokitu bartzaie, eta gero ja, biltegietan kokaleku bat topatu, ez? Baina pixka bat hori da piezen sarrera kontuetako oraintxe bertan adibidez. Gordailuan lanean, baina zure ibilbidean Koldo Mitxelena Kulturgunea, Santelmo Museoa, Donostian, Cristobal Valentziagan eraritutakoa zara, Tabakalerarekin ere egiten dituzu, Kutxa Kultura Artegunerako eginkizun pedagogikoak, beraz, ez zaude geldirik, eta Gordailua, ez dakit neurri batean baden, ez? Museoekin oso harremanetan dagoen horrelako instituzio zabalago bat, baina museotan gertatzen dena ezagutzeak ere lagunduko du ondoren bertan zuen eginkizuna gauzatzerako orduan, ez? Noski, gainera pentsatu, Gordailuan bertan dauden pieza asko erakusketara mugitzen direla, ez? Eta uste polita dela ikustea ere bai, erakusketa horien atzean dagoen lana, ez? Irenek ere aipatu du, ez? Zaintza lana dago, konservazio lana dago, baina, piezak badatu zela batzutan leku espezifiko batekin, eta Gordailuak baditu loturak beste instituzio batzuekin, museoekin, edo dena delakoarekin. Itziarrek aipatu du arte historian lizentziatua dela, hori dela bere esparrua, Ireneren kasuan kultur ondarearen kontserbazioan eta zaharberritzean graduatu zarazu. Zein da zure eginkizuna Gordailuan? Ni naiz Gordailuko teknikaria, kontserbazioan teknikaria eta zaharberritzailea. Eta, gehien bat da kontserbazioa orokorrean, kontserbazioa lantzea eta zaharberritze proiektuak kudeatzea. Egia esan, leheno esan duten bezala ez zaila da, ez? Nola baita eginkizun guztiak laburbiltzea, nola baita, lan handia dago Gordailuan, esparru asko daude lantzeko, baina kontserbazio arloan gehien bat lantzen duguna da prebentziozko kontserbazioa, dela gehien bilduma osoa, prebentzioan lantzea, hau da, narriadurak saiestea bere ingurua kontrolatuz. Gutxi gora bera hori izango litzateke lana Gordailuan.
Maria, eta uste dut, gure gonbidatuen bitartez egin behar dugula, gordailuan zehar, alako bisita gidatua, irratiko mikrofono eta guinen bitartez bintzat. Hori da. Aber, zelakoa izango zen, pieza baten ibilbidea ez, heltzen danetik gordailura, horrazietara eramaten den arte, ez? Ze prozesu dago hor? Bueno, pieza bat iristen danean gordaiura, esan aipatu dizuet erregistro lan hori egin behar dela, baina badago beste tartetxo bat ere 40 aldirako, orain hitz hori oso ezaguna dugu deno, baina gila da pieza kanpoan egon diranean, ez, badatozela kutsatuak edo, ez. Eta beraien izaren arabera, hau da, organikoak baldin badira bereziki, balako 40 aldi bat pasa behar dute, ez. Inkluso anoksia ere, badala beste prozesu bitxi bat, bertan, material organikoek ekarri aldituzten pipiak eta bestelako mikroorganismoak akabatzen direlako, ez, hiltzen direlako, hiltze prozesu bada nitrogenoaren bitartez. Gero erregistro lan hau dator, hau da, zenbakiaren zenbakia ipintzen zaio piezari, eta gero ja, behin hori gertatu dela, bere konservazio irizpideen arabera, biltegiratzen dira objektuak, ez. Dokumentazioa da super garrantzitsua gordailuan, hori aipatzen izuen, piezak ez galtzeko, eta hoxe, eta horrela iristen da pieza bat orrazira, apal batera, edo dena delakora, bai. Zer da orrazia? Orrazietan gehien bat egoten dira margolanak zintzilik, diralako panel batzuk, vertikalak, altzari bada, bai, hori da. Ateratzen direnak, Altzariak dira danak oso espezifikoak. Han aurkitzen dian altzari gehienak daude gutxi gora bera objektu mota desberdinetako egokituak. Orduan, horrazia kasu hontan dira margolanak sekitzeko, eta gehien bat prebentziosko kontserbazio hortan lan egiteko, vibrazioak eta saiesteko, eta, beste zenbait... Bai, funtzio dituztenak, ez? Bai, betetze ditu. Azkenean, eraikuntzak bebaidaka egoera berezi bat mantentzeko material guzti horiek, ez? Eraikuntzen barruan dagoen humedadea, temperatura eta horri dana kontrolatzeko bebai, dakazute makina bat gutxi gora bera planta desberdinetan edo egoera desberdinak moldatzen dituenak, ez? Eraikina, lehen osan duzun bezala ez, Maria, 9.000 metro karratu ditu eta 3 solairuetan dago banatuta. Beko solairuan badago biltegia handi bat, pisu handiko objektuak sartzen den biltegia, gero erdiko beste biltegi bat, eta goian beste biltegi oso bat dago 3. solairu hortan, ez? Han biltegi handi hortan beste biltegi txiki daude, esango genuke ez, beste ezetasun eta temperatura balore desberdinekin, ez? Eta balore horiek, Mariak esan duen bezala, egokitzen dira segun eta zein dan kontserbatu behar den materiala. Adibidez, oialak eta papera oso kondizio espezifikoak behar dutenez, ezetasun basuagoa behar dute. Orduan ezetasunan, biltegi txiki hortan, 50-marrekoa da, esaterako, ez? Temperatura beti ere mantentzen da oso estable. Beti mantendu behar da, estable, aldaketak ezin dira egon. Orduan, kondizio horiek dira, prebentzioan lantzen dian kondizio horiek dira mantendu behar dianak, eta oso garrantzitsua da. Hori da, azkenean ez, konservaziorako prebentzioa garrantzitsuena, ez ondo mantentzea, gero ez konpondu, esateko. Eta, holan, ez dakit, zuendako egunero zauziela han sartuta, zein da zuentzako txokorik olango gojuena edo piezarik olan, ez dakit, bereziena, bertan dagoena, ez? Jo, bida, kotxean, gentozen pixa bat, ideia horri bueltak ematen, eta behitu, esan dezula gaur gainera erleen eguna dela, kuriosoa da, nik beka lortu nuen, halako azterketa txiki bat pasa barra dago, pieza baten dokumentazio lan egin behar dezulako, eta erles aski bat izan zen, nire pieza hortaz, badakat alako zea bat erles askiekiko, oseak, behitu, esango nuke bai, erles askiak. Bai, nire kasuan pieza bat ezingo nuke aukeratu, hori ere komentatu du, niretzat pieza guztiak dira
nire, ezakit, berdintzait etnografia pieza bat izan, berdintzait margolan bat izan, Oteizaren margolan bat izan, Gema Intxaustirena izan, berdin tratatu behar dugu, ez? Osea, kutxun tratatu behar dugu, izan behar da, niretzat egia esan tokirit kutxunena Gordaioan izango litzateke tailerra, kontserbazio tailerran, lantzen ditugu gauza guztiak, han egiten dugu lan kontserbatzaile guztiak batea, baita Maialen ere, hemen dugun lankidea, eta lantzen dira artelanak, bai artelanak, margolanak, eskulturak batea, estampak, arte garaikidea edo romanikoa, edo tarnagotikoa, berdin dio ez, eta baita etnografia gaiak, edo zer gauza dana batea tailerrean. Ari gara galdetzen gu, zeinen zuen pieza gogokoena, zenbat pieza egon daitezke bertan, aipatu ditugu 9.000 metro karratu, baina hor pieza asko kabituko dira. Basmazazu. Uste direla 80.000-tik gora. Inguru, bai. Bai. Aukeratu bat hortik. Bai, baina ez da bilduma bakarra. Esan behar dugu, Gordaioan bilduma desberdina daude. Ez dago, Gordaioan badago Gipuzko Aldundiko bildumako gauza guztiak han daude, edo gehienak. Eta gero biltegi... Bai, bilduma partekatua da. Eta baita ere bateratua. Osa horrek esan nahi du, Irenek aipatzen zuen bezala, diputazioko ondare gaia daudela, baina baita ere beste erakunde batzuenak. Santelmo Museoak ere handu bere bilduma, Kutxa Fundazioak ere oraintxe iritsi berri dira ere beraien piezak, eta gero bilduma pribatuak ere, bai. Bai, artistenak, etnografoenak, bai. Claro, eta adibidez, edozeinek utzi aldau, beran kolekzio pribatua bertan, ala zelan doia gutxi gora bera selekzio hori, azkenean, hainbeste pieza egon da bai, espazioa gero eta gutxio, ez? Geratuko da pieza gordetzeko murrizten doa, ez? Zelan itzen dozue, zelan kontrolatzen dozue zeintzuk bai eta zeintzuk ez, edo, zelan doia hori? Irizpide ezberdinak daude. Oain gehien bat normalean egiten dena komodatuak dira, eta komodatu horiek egiteko edo doaintzak egiteko, normalean zuzentzen da pertsona fisikoa edo fundazioa dena delakoa, zuzentzen da zuzenean aldundira, eta horiekin normalean egiten da nolabaiteko negoziazio bat, eta horrekin batera lotuta dijoa badagor komite bat, aditun talde bat, bai Aldundian eta Santelmorekin batera egiten duten balorazio bat, pentsatzeko Gordaioan sartzeko aukera duen edo ez, baino gehien bat kontuan hartuta zein dan egokia dan edo ez han sartzeko, irizpide ezberdinen arabera. Bigarren kafean gara, 4:48 minutu zuzenean naiz irratiaren sintonian, Irene Kardaba eta Itziar Gutierrezekin, Maria Romero Laspiorrek gaur ekarri dituen bi gonbidatuekin, eta Gordailuari buruz ari gara. Inor azken minutetan batu bazaigu esango du, hemen ari dira artelanak, erregistroak, orraziak, ez dakiz zer, baina ez kokatu. Kokatu zaitugu, baina horre, Maria, ari gara hitz egiten kolekzio ezberdinetaz, azken finean, edozeinentzat zuzendutako espazio ere bada, alegia bertara bisitak egitea oso ideon izan daitekela, eta hortik abiatu gara gainera. Hori da, beraiek egiten dituzte, bi astetan behin bisita gidatu bat, eta aste bakoitzan da tematika batekin, ez, bisita gidatu hori. Orduan, nik galera bazan eretako bai, beti berdinak esaten dira bisita gidatuak, tematikan arabera bai, bisitak aldatzen dira, osea, gauza desberdinak ikusten dira. Bai, hori da, tematikaren arabera, gaiak aukeratzen dira, aldez aurretik aukeratzen dira, esaterako museoen eguna zela eta hori da Maria zuk egintzen nuen bisita, eta adibidez urrengoak, denboraldia ere bukatzear dago, adibidez Elkanorei buruz izango dira, baita ere Santelmok inauguratzear du erakusketa ere, orduan urrengo bi bisitak izango dira horrenin bueltan, eta azkena arkeologiari buruz uste dut. Normalean saiatzen da tematikak hilabete hortan jorratzen den beste gai bat edo loturak bilatzen, beste lako erakundekin. Claro, azkenean
kasuta inbeste material bertan, dana erakustea egun baten izango zela, imposible. Bai, oso zaila, zukaina ikusitzen nuen, ea horrekoan ere ez ginala iritsi ez da bigarren solairura. Gogoak ingeratu gara, Beltatuko. Bai, askotan jende gehienak egiten duna da, beste behin etortzea edo beste 3. aldi hortan etortzea, bai, erakina bisitatzen bukatzeko eta baita gai desberdinak ikusten dialako eta ezin dalako dana ikusi, ez, egun berian. Bai, eta gainera hori esperientzia bai dela oso ezberdina museo baten bisitatu alden esperientzia moduan. Osea, esperientzia moduan da guztiz desberdina eta horrek daka interesgarria izatea, ez? Dalako, zerbait ez duguna topatzen normalki, gainera Europa mailan da zerbait oso pionerua, ez? Osea, berriztaia, pionero ez dakit. Aintzindaria. Hori. Eskerrak etorri hemen arte adituak gure hizkuntzarekin laguntzera. Bai, orduan, nik uste dela super, interesgarria bisitatzeko. Hori da, uki behar dugu buruan ez dela museo bat, baizik eta biltegi bat. Eta baita gure asmoa ez dela, gure asmoa, Gordailuren asmoa edo helburua ez dela gauzak han jartzea ikusteko, baizik eta gauza ondo kontserbatzea, gerorako ondo mantentzeko. Orduan, da beste filosofia bat da handa ona, ez? Baino, ondo dago ere, leheno esan duguna, ez? Nola ikusten dugun museoa etorkizuna, ez? Ez bakarrik museoa, baizik eta kultura edo ondarea ere nola ikusten dugu, nik uste oso garrantzitsu dela ukitza baita buruan nola atzetik handagoena, dela biltegi hauek, ez? Diala hauek. Orduan, beste modu bat da, ikusteko kultura, ikusteko beste modu bat da Gordailua ere. Bai, guztiz. Eta adibidez, beste, edozeinek nahi baldin badu proposamen moduan bertara jutia eta bizita bat egitea, talde bat itxia daukan, ikastola bat edo talde, kuadrilla bat, proposatu aldetzue zuei egun bat moduan juteko eta bizitatzeko, osea, libreki bebai planteatu aldia beste data batzuk? Bai, ze kontsultak egiten dituzte, eta gainera aipatu dezu ez, eraikin aintzindari bada, eta egia da kontsulta jasotzen direla, talde itxiak etortzen dira, eta egiten zaizkie bisitak beharrezkoa badira, eta gero ere, aipatzen dugu ondarearen konservazioa, baina baita ere da ikerketa gune bat. Etortzen da jende asko ere ondare gaiak ikertzea, tesiak direla eta, edo bestelako ikerketak edo azterketa kontuak direla eta. Claro, inspirazio toki bat bai izan alda. Noski. Azkenean, ez dakit altzari bat diseinatzeko bertara jun eta, beste garai batzutako altzariak ikustea, ezagutzea gertutikan ikustea, nik uste dut bebai interesgarria izan dela prozesu moduan, sortze prozesu moduan, bebai, ez? Beno, eta gure gonbidatuak eta Maria Romero Laspiora gurtu horretik jakin marko dugu, Gordailuak aipatu duzu bi astez behin egiten dituera, ostiraletan alako bisitak idatuak eta bar, eta demoraldia amaitzeko ez dela asko falta, beraz, hemendik udako geldialdira, horrela esango dugu, ze dugu ikusteko, Irene eta Itziar? Datorren ostiralean, ez Hogeita zortzi uste da? Hogeita zortzian, lehen Itziarrek esan duen bezala Elkanorekin lotutako erakusketa barkatu. Bisita ukiko dugu. Eta hemen gero beste bilak Elkano. Bai hori da, baita ere, Elkanorekin lotura dute, eta azkena arkeologiarekin. Osake, oain bertan, ez dakat kaineko egutegi. Ekainak 11 eta 25. Hiru data bakarrik geratzen dira. Eta gordailua.eus webgunean aurkitu dezakezue edonork aurkitu dezake hor emaila eta ara zuzendu apuntatzeko eta
Gainera Gordailuak 10 urte bete ditu, eta gainera bisitak ere bikoitz, modu bikoitz batean eskaintzen dira, osake ez dago aitzakirik. Bai, hori da, euskeraz eta erderaz, ez? Bi txandatan daude banatuta. Eta bai, hori animatzen dut mundu guztia juteko, oso toki berezia eta politxa. Beno, Gordailua, badakizue bertan haren webgunean informazio guztia topa dezakezue, bigarren kafea entzun duenak, eta bestela gero saretan eta ikusiko du informazio jakingo du oraino betosiago zer den Gordailua, zelan egiten den bertan, eta ze topa dezaken bertan, eta guk eskerrak eman berdizkigu Irene Kardaba eta Itziar Gutierrezi, mila esker gurera hurbiltzeagatik, bigarren kafera etortzeagatik, eta zuri Maria Romero Laspiur, bi aste barru hemen ikusiko dugu elkar. Hemen ikusiko duzu elkar. Egi guztia esan behar badut. Berri! Bueno, zer da? Bizitza, hori da, bizitza. Gordaiura dator. Hori da! Gordaiuan aste buru pasa. Udalekoak Gordaiuan. Bueno, Erikote, mila esker, laster arte. Adio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez lasai, ez ditugu zuen maskuriak horrela estutu nahi, Atzo saioa ikusi edo entzun bazenuten, badakizue nor den hau. Ainara Ortega Barrenetxea. Onin bere diskoaren, izen bereko diskoaren aurrerapen kantu izan zena eta kantu ederra. Segituan aurrera egingo dugu bigarren kafean edukin mordua daukaguta zuekin elkar banatzeko, baina gozatu bitartean Ainara Ortegarekin. Honi antzintik banekin barbat aditzen dut ziztuka izanen baura zu altzaranik maiten unura onin aizen aiz maiten onin eskoltikin pari ura koiti beti desagertu zara gabe lesakarra zara mino bizi zara nekin desagertu zara zu gabe lesakarra zara milioi bizi zara Hernani
honi. Keep Calm and Bigarren Kafea. All the ride's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Come and get a shower, be status D, status D. See how they do it. Yeah. Game Erauntzia 2014an sortutako Euskal Bideojoko zaleen elkartea da. Orain, abentura berri bat hasiko dute. Lehen irratsaioa egingo dute gaur, Naiz irratiarekin elkarlanean. Elkarlanean diogu formatu berezia izango baitu. Irratsaioa izango den arren, irratian eskaini aurretik saio bakoitza zuzenean Twitch bidez ikusi ahalko dugu. Lehenengoa beraz, gaur izango da, 6:30, eta 2 asterik behin egingo dute saioa. Ondoren, irratsaio bera Naiz irratian entzun ahal izango dugu astearteetan 7:00 aurrera, 2 asterik behin, maiatzaren 25ean hasita. Bertan, bideojokoen munduari lotutako hainbat gai desberdin joratuko dituzte. Elkarrizketak, erreportajeak, gaurko eta atzoko bideojokoak, baina hau guztia asko hobeto azalduko digu Lander Unzuetak. Arratsaldeon, Lander. Aupa, arratsaldeon. Barkatu Lander, arratsaldeon. Arratsaldeon. Pader okerra igo dut eta. Oi. Zer, urduri? Lehenengo irratsaioa egiteko? Bai, urduri, baina goa gaso gai, ezta? Zeia denporatxo darogu hau dana preste gurien, da orduen azteko goa gira. Bainik eta bai beste elkartekidek, ezta? Hemen hainbat Twitchlari baditugu dagoeneko astoratuta, Lander sexy, aupa Lander, aupa. Hemen tope dabiltza. Hori da, eta Twitchlariek badakite, baina zertxo baita aurreratu dugu, baina agian entzule batzuk ezakite Game Erauntzia zer den, agian irratsaio azaldu baino lehen elkartean zer den azaldu beharko genuke. Bai, azken batien da Euskal Bideoko salien elkarti, ez da? Komunitatie esango gu balo beto, elkarti ofizialmente sortu zen arren, batez gure dugune da bideojoko sali euskaldunek batu, ez da? Gure komunitateen inguruen, bai bideojokuri buruz berroa itxeko, Twitchlari modun zuzenekoak itxeko, edo zertarako, ez da? Jolasteko da bideojokukin harremanadekon edo zerretxeko azken batien. Eta orain saio bat prestatu duzue, baina orain arte ekimen ugari egin dituzue, adibidez hemen aipatu genuen 3000 tweets ekimena, hori baita zuek sortu zenuten. Bai, hori da, guken gendun nebukai da arkakuso Twitchlarik batera, da azken batien hori izan, hori zen Twitchen euskeriek bere leku eukitzeko ekimena, eta gaur egun behoinoko horregaz gabiz martxan, bai sinadurak biltzen, neko adeko guzen arren ondino Twitchek ez dugu onartu ofizialki euskeri bertan, hori lortzeko helburu gabiz, ez da, horretan. Hoi da, beraz, hemen entzuten ari balin bada Twitcheko buruzagiren bat. Twitch, euskeraz jarri, ze sinadura pila bat bildu ditugu dagoeneko, jazta, ordua da, jarri euskeraz lo zaudete, ez dakit zeren zain zaudete. Baina, gaur saioa, ekimen ugari egin ostean, irratsaioa. Eta gaurko saioan zeri buruz hitz egingo duzuen aurreratuko duzu zerbait edo sekretua da? Bai, sekretu azken batien, enguru dugune da, albiztiek emon, elkarrezketa komentu duzu moduen, gaurkotasune landu apurbet, baina bai, guk euk jolasten dugu zen geusek, apurrezetan ibili garen, Euskal Garatzaileri lekutsu egin nahi ez, azkenien badauz hainbat estudiz euskaldun, bertan da bizinak ez da, joku sortzen da igual, ez tekin lekurik eurregun euren lanak erakusteko, da horrentzako betxokoen gure dugu azkenien. Beraz, toki izango dute bertan, bai bideojoko zalek eta jolasten aritzen direnak, eta baita sortzaileek ere.
Bai, hori zera azken batien, justo azken egunetan joku nahi kutsu urten dire euskeraz edo euskaratu egin dire, borden horrek apurbete horri protagonismoa guretxago da, karo, koment, ez da jentik ezagutzeko bai, hori lan hori izan dela, da garrantzitsua guretxat ikusti bai gu, izan da komunidade euskaldune joku ebe euskeraz, oza, aldala gozatu euredaz euskeraz, ez da, azkenien, hori importantia guretxago. Eta saioa entzuteko zelen hemen hasieran galdetu dugu, ea gu bideojoko zalea ginen, eta baten batek Tetris eta olakoa gaipatu ditu. Pixkat, adituak izan beharko dugu irratsaioa entzuteko, edo ez da oso teknikoa eta olakoa izango ez, ezta? Gure esmoa apurretanetarik, ez da, bai bideojoku jarretzen dabe munduek, jentiek entzutie, baina bai, apurret interesaekin ebari Tetris eta Mario da olakoatetik urten ezarren, ulertzi, ez da, seri buruz gabizen, da igual mundu horretara sartzeko bide modun, interesantia bai. Eta esan dezu, denbora damakizuela irratsaio hau prestatzen, nola okurritu zitzaizuen ideia hau, zergatik irratsaio bat? Izatez antxine, oin, 3-4 urte, gemera ontsak iban podcasta. Denboraren okaren atxesan, da bertan nien nintzen egon, baina bai nire elkartekideek, ez da, azken antzeko formatu batean, gaurkotasun landu, da jokuek zer dauen gaur egun bideojoko munduen, hori da nahitzen ban. Da horri agore jarraipena eman guritzen zagun, eta elkarti be antitxuen da, azken urtien, eta klar, azken horrek ikusi goa aukeratxu bet, horrez jarraitzeko, ez da. Zenbat zarete, elkartean? Elkartean untxe momentuen, talde motorrien 10-12 izango neke igual. Eta gero ja badeko guz, Telegram taldie, Twitcheko zera nabe bai, Discordeko zerbitzari zedekogu, eta horretan ja 100 piku pertsona egoten gara askotan. Wow! Beraz, Euskal Herrin badago bideojokoetarako zaletasuna. Baita, uste dut, oinoko gehiago gongo dela, oinoko estoskunak ezagutu, edo, baina badago, ikusten da gerota jente gehiago abitzen dela bideojokuetan, eta, karo, gure dugu ezagutzera motie, txoko euskaldun bedagoela beba, ez da, orduen. Hemen aipatu dute Goiuri, azteko Andromeda jarri digu hortxe lotura, twitch.uservoice.com, forums, ez da bide luzeena, baina hori aurkitzeko badauzkagu bide laburragoak. Ez da bide motzena, baina Twitterren 1000 tweets plamarekin klik egin da hortxe errexarkituko duzue lotura hori, eta aipatu darkakusok uste dut Goiuri, argi dago Goiuri, zu Twitzari bihurtu arte, ezer, alegia, Twitzek ez dula euskarazko hizkuntza hori alidetuko. Orduan ni hasi behar naiz Twitcheko zuzenekoak egiten? Ez da gitar, kakuxo gori izan du. Orduan eskatu beharko diet, gainbera untxieko irratsaioan tutorialak egiteko, ze ni... Baiko guz, olako gauzatxo genye bai, da azken batien, Twitch ez da bakarrik jokuentzako, ez da? Edo zein eduki aldagoen bertan, orduan horregaitzik apurtu euskeri bultzatzen ez bakarrik bideoko esalien komunitatik, baizik eta danontzako, ez da? Eta, hoxe, euskeraz bideojokolariak badaudela erakusteko, eta emakumeak ere badaudela ikusteko, ze hemen Twitcheko txatean komentatzen ari direnak, Arkakuso, Andromeda, hemen baditugu neska multzo majoa badago, ze agian betatzen dugu askotan, ez da, igual mutien gauza dela, ez dakit oraindik badagoelako aurre iritzi hori. Bai, baina hori aurre iritsi zera, egizan neskapillo bat ibiltzen dire, da gure komunitatien beholan da ikusten dugu neskak behoruen leku dekila, da kerotak gehiago dire egizan, eta anime eskero, hor deki txokoa, ez da? Beraz, abiatuko da, Twitch bidez ostegunetan, gamer ontziak gaur bertan abiatuko duen saioa, irratsaioa, Twitch emisioa, asteartetan FM naiz irratian izango da. Bi asterik behin, ondo esateko, eta tal ezberdinak izango ditu, esan dugu, albistegiak, bideojoko zehatzei buruzko balorazioak, erreportajeak ere tartik egingo dituzue, elkarrizketak, irratsaio orokor batek emango luken tarte guztia, ez da? Eta zuretzako pentsatutako tarte bat ere badago, bai, irakurri dugu aspaldiko obra klasikoak gogoratuko dituztela. Hoi zuretzat aproposaino ba. Aspaldiko obra klasikoak. Hoi da, bai.
Aizu lehen esan dezuzu Tetris eta hori dan. Bai, eta Atari bideokonsolokin. Atari? Bai, Atari ez etzagoazen, ez? Ez ezagutu. Zuk lander Atari ezagutu zenun, edo gero? Ez. Agero, bideojoko zale modura, gerora, igual, historia, edo bideojoko... Horretan bai. Pleistozeno garaikidera joan da, agertzen dira lako bideojoko. Baina gogoz, sekretu bat. Bai. Esan digute gauza bat egiteko, baina uste ez dakigule egiten. Raida, zuk ez jakin egiten. Zu badakizu egiten raida. Ai, ama, goiuri. Ez que zuk ez irezu jarraitzen gure Twitchlariak hor beraien emitetan ari diren. Mira, jarraitu, hemen batematik esan dizu, Atari prehistorikoa da. Prehistorikoa da, osea, prehistorikoa. Baina Atari oso guai zeon, Atari zan. Maravillat. Bai, baina raida egiteko arkakuso ordutegi aldetik, ordu erdi geratzen zaigu hor. Ordu erdi libre geratzen zaigu, egin dezakegu raida eta ordu erdi hor libre utzi, bai, akaso bai, ez? Oida. Lander, zuk zeu jakingo duzu. Buf, ez pentseu, Hemen teknikari zeukiko hortan errezetan lanak eitzen, baina nik neuk. Siga bezpadago, inbarko geneko guitzen utzi ordu erdiko utxunea eta orduen raida egin. Aztertuko dugu urrengo astetarako lasaiago, orain zuzenean hemen margen gutxi daukagu. Ni galdera badaukat, saioaren izena esan aldugu, edo badauka izena? Ken berauntxia izango da eskartien moduen, bai, hoiz da. Oso, no, vale, paspare. Eta orduan, saioa raida da arkakuso, zein barri guk arkakusori eta arkakuso. Bueno. Bueno, gainera, okitzen den egunetan guk ekarri garken nuki gamer hauntxiako gure kamiseta sorta. 3.000 Twitchekoa daukau. Egia da. Oso guapo dira kamisetaiek. Bai, ekarri behar ditugu. Esan digute, inoiz, gamer hauntxiako kamisetarekin oso sexy gaudela. Egia da. Opa! Esan digute. Bai. Egia da. Ba, nik etzaitu zetu orain diberarekin ikusi, beraz? Bueno, gauza esango izuet, kontu hemen egiten dugunarekin, ze gertatu zaiguia hasi direla hemen esaten, uste dut, egin genezakela Jon Lee, Zibila, arkakusiok proposatu du, orain muteatuta daude momentu horietan, baina beraien artean hitz egiten ari diren tartean, klipa egin eta gero bikoiztu. Eta klip bat bidali dute dagoeneko. Ze arriskutxoak dian. Bai. Gaizki pentsatu baduzue, guizketan ikusi gaitu zuen horretan, arkakuso, Jon Lee, Zibila, oker. Asmatu duzue. Hori, ezaztu, gaur 6:00 gamer hauntxia irratsaioko lehenengo atala izango duzue entzungai Twitchen. Eta gu txatean sartuko gara troleatzera. Hori da ikasi dugu eta gure Twitchlariei esker. Eta ez da gutxi. Lander untzueta, eskerrik asko eta kakapila izango gara hor pixkate kotileatzen. Eta gaur ez du asko troleatuko, lehenengo eguna duzuela saioarekin. Pixkat ja rodaje hartzen duzuen enean. Eta noizbait gonbidaturen bat behar balin bazue, ni naiz Sims bideojokoko megaditua. Beraz, deitu. Ni bisekoa eta gero Atari eta horlako Playstozenakoak. Izan ondo Lander, kakapila. Eskerrik asko. Aio. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. Kanta batzuk ere serki bihurtzen dire, mugimendu sozial edo politiko jakin baten soinu banda bihurtuz. Stonewallek homosexualen eskubideen aldeko mugimenduari sorrera eman zionetik, 50 urte bino gehiago pasatu direnean, LGTBI mugimenduak kantutegi esanguratsua izan du hamarkada hauetan guztietan. Balsamo edo pizgarri gisa balio izan duten kantak, bandera eta asaldura gisa balio izan dutenak. Diskoteketako pistatik gehi arrotasunaren martxetara salto egin dutenak. With just 100 pounds of weight, he made my life worth living, and I will
Musika ez da gay edo heteroa, eta ez dio inolako sexu kondiziori erantzuten. Dino inork ez du zalantzan jartzen, kanta unitz ereserki bihurtu direla LGTBI komunitatearentzat. Tolerantziari kantatzeagatik, maitasun askeari, edo zuzenean sexu diskriminazioaren aurkako aldarrikapenari. Pounds of clay. Yes, he did. Oh, yes, he did. Now can't you just see him? Homofobia present da musikaren munduan, eta present egoten jarraitzen duela erranen nuke. Astelenean maiatzaren 17an homofobiaren, transfobiaren eta bifobiaren aurkako nazioarteko eguna ospatuko da hainbat herrialdetan, eta hori dela eta gaurko saioan horixe izanen dugu izpide. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia. Keep calm and bigarren kafea. Arratxaldeko 5:06 minutu, Goiuri dagoeneko dantzan du, gaur egun guztia dantzan basa du, egia da, Oiana Maritorena gurera etortzen den ostegunetan, dantzarako beste... Bai, joera bat izaten dugula. Batzuko beto egiten duzue, beste batzuk kerrako, baina... Dantzegin berra naiz eta gaizki egin. Jakina hori da, nik ere gaur esan dut. Bai. Gustoko baduzu Inigo? Gaur dantzaren inguruan askotxo aritzeko aukera izango du, baina gure lankide Dona Peianiz nietok asteartean aurkeztu zigun, ez dakit, plan zoragarria ez dut esango, ze plan bat baina askoz gehiago da, formakuntza oso bat aurkeztera etorri zen, eta guk honen inguruan egunero aipatuko dizuegu zerbait, ze adimen emozionala hezkuntzan izeneko formakuntza eskainiko du 5. urtez edukando la emozionek. Eta horre Goiuri, bereziki haurretan eraben bidelagun emozionala izateko formakuntza, baina oso publikoan hitzari zabaldutakoa. Azken finean, emozioen kudeaketan deno egotea egokitzen zaigu. Hoi da, bereziki interesgarria esango genuke, adibidez, zakit irakasle, hezitzaile, edo begirale direnentzat, baino baita ere guraso direnentzat. Azken finean, aurretan nerabe baten bidelagun izatea, ez dakit askori egokitu zaigu, egokitze zaie egunero, beraz, hori, era osasuntxu batean egiteko erramintak izatea, ze ona. Bai, ze ona, ze baliagarria, eta ze... Eta gainera batzutan noraitea pentsatuko da, ez nik umeekin aurrekin kudeatzeko beharra ez dut izaten, hori pentsatzen zuen Zinema Paradisoko zinema proiekzionistak, eta begira nola egokitu zitzaion batean umeekin kudeatzea. Bai. Aurten berriro ere online izango da formakuntza hau? Bai, ze lehen urtean online intzuten, esan dezu 5. urte egingo dutela formakuntza, lehen urtean lehenengo aldiz online intzuten, eta sekulako arrakasta izan zuen, eta jendeari gustatu zitzaion ez dakit formatu hau, eta orduan beraz, aurten ere online. Dia 100 orduko formakuntza teoriko praktikoa da, online egiten dena, eta baiten dituzte tutoretzak eta online klaseak, baina aparte baita bidaltzen dizkizute material pila bat, liburu dokumentu testutatik, bideo, pelikula, eta horrelako jolas, horrelako baliabidetara. Azken finean, hau dena, ez dakit, norbaiten laguntza emozionala izateko prestatuko zaituena. Bai, eta edonork ere bere bizitzan bildu beharreko jakintza horien artean ere, benetan interesgarria. Adimen emozionala hezkuntzan edukando la emozionek eskaintzen duen formakuntza, 100 ordu inguruko formakuntza teoriko praktikoa, esan dugu, interesgarria bereziki irakasle, guraso hezitzaile eta begiralentzat, baina edonork baliatzeko eta probesteko modukoa. Eta buruan izango duen zuleak nola matrikulatu, nola lortu informazioa, nola egin bat honekin? irubebikoitza.edukandolaemocion.com webgunean, edo bestela zalantzarik baduzu, e-mail bat idatzi info@edukandolaemocion.com elbidera,
edo deitu, edo WhatsApp, edo Telegram bat bidali, edo SMS bat, 6 telefono zenbakira. Eta bapatean bururatzen bazaizue, hau nola zen eskilegoan entzunun interesatuta nago, idatzi guri eta jarriko zaituzte harremanetan lasai. Noski. Perrontzi horiek. Oizu. A ber, azken finean formakuntza honekin ikasiko dugu. Gure emozioak kudeatzen eta hori da oinarrizkoena bizitza zoriontsu bat izateko. Eta hau esan da, bagoaz aurrera 5:20 minutu bigarren kafean Naiz Irratiaren sintonian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta ostegunero bezala, guk badaukagu plan mordoa zuei proposatzeko. Batzuk gaur bertan gertatuko direnak arte eszenikoen munduan murgildu behar dugu, eta beraz, adi bazaudete eta gustoko badituzue, batzuk gure saioa amaitu arratsaleko 6ak eta joan beharreko tokira joateko modukoak. Esaterako, gaur Hernani horbildu behar duenarentzat, ja. Hoxe, eta zer ikusteko aukera izango du? Lurrun minez antzezlana. Sauna batean 3 mutilek urtezarregunean topo egingo dute, eta beraien artean hor historiatxo bat sortuko da. Gaur atxaleko 7 izango da biterin, beraz, berehala. Eta gainera asteburu honetan 3 emanaldi izango dituzte. Gaurkoa, 2 ostiralean Elorrioko Arriola Ontzokian, eta igandean ere Arrasaten izango dira 3 egunetan atxaleko 7. Buakeatuko zaia azala? Beste egun saunan? Lurrun minez sauna ez dakit lehenengo aldia den, baina ez dugu gehiagitan aipatu. Abiatu berri xamarra da, oian? 3 emanaldi itxiak zeuzkaten orain dela hilabete batzuk, niko jartzunen ikusi nituen, uste estrainaldi eguna zan, edo lakoren bat, Galder Perezek zuzendu du, eta 3 mutil dira aktoreak, eta pixka bat, sauna gehionetan sortzen diren beraien arteko harremanak dira, iragan bat ere horra gertzen da, oso indartsua da musika zuzenean dauka, oso bisuala, sauna baten sentitzen zea, horra, kearekin, argia ere hola pixkat, laranja, iluna. Bertala joan behar duen gizonak maskulinitatearen dekonstrukzioarekiko alako errestasuna edo ja bideratu xamar behar du, edo ezeroso xamar sentituko da? Bueno, deseroso senti daiteke edo norra kaso, baina zergatik? Ez. Ez dakit galdera, bai. Lenguan, aipatu zigun Amankei Gaztainagak, euren azken lanetako batean, norbaitek esan zigun, ez zuela barrerik egin, humorerik ez zegoela, berak esan zuen, hori gizonezko izango zen. Eta asmatu zuen, gizonezko batek esan zigun, beraz... Obra honetan humorerik ere ez da hola esango nukenik. Ikustera joan barko dugu eta... Baina ikuspuntu desberdin bat eskaintzen du, antzezlana ere egiteko moduan ere badago zerbait berezia, lan interesgarri bada, bai. Gaurko proposamena Lurrun minez sauna Hernani biterin arratsaleko 7 eta bestelako hitzorduiek ere Elorrioko Arriola Ontzokian, Arrasaten, asteburuan zehar, baina ostiralean pilatzen zaizkigu hemen emankizunek. Hemen bai, gaina denetari antzerkia, magia, dantza, lehenengoa magia da, Arritzearen abilezia, Bilboko Otsarkoagako liburutegian izango da atxaldeko 7 bihar. 17. magiaren topaketen barnean izango da ikuskizun hau, Otsarkoagan hilabete osoan zehar magiaren inguruko ikuskizunak egongo dira, eta hau da horietako bat. Beste ikuskizun bat indartsuak, Ibarreko Landa plazan, Bilbon 6etan. Joan den astean aritu ginen eszena kalera jaialdiko programatzailearekin, eta hau bertan eskeniko den lana da. 2 atleta izango dira aktoreak, 2 lagun, eta truko ezinezkoak egingo dituzte zirkoarekin, umorearekin, ornasketa bat izango da. Amua hitz egin genuen Simun Fuxekin, estreinaldia egingo dute azkenean, iparrakigo asteburtean Frantziko neurriak eta pixka malgutzen hasi dira, kultura arloan museoak irikitzen, antzezlanak, aforo mugatu xamarrekin, baina behintzat hasi dira, eta bihar ziburun egongo dira 7etan, berak aipatzen zigunez, gogoa zutela iparraldean beraien ingurukoekin lana egiteko, ze hemen hegoaldean egon dira, eta bihar izango dute aukera, eta datorren ikasturterako esan ziguten, hegoaldean ikuskizun asko dituztela beraz, ziburun aprobetxa dezatela hau ikusteko, eta 3 aktore Oltzan, Maite Larburu, Simun eta Manes Fux anaiak. Beste antzezlan bat, Ordizin, atxaldeko 7 ostiralean, Losers edo Galtzaileak. Honetaz aritu izan gara, Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola, aktore bezala.
Esnatu naiz, Lasarteko Manuel Lekuonan atxaldeko 7etan, Andoni Mutiloarekin, Gorria, dantza ikuskizuna Leidorren ikusteko aukera izango dugu, atxaldeko 7etan, eta beste dantza ikuskizun bat Donostian, Kutxa Kultur Plazan, Tabakalera atxaldeko 7etan, Labo Go, 33 La Repetición. Amaia Bono eta Damian Montes de Oca izango dira dantzariak, eta aipatu izan dugun bezala Labo honetan dantza ikuskizunaren ondoren zenbaitetan solasaldia egoten da, eta kasu honetan beraiekin hitz egiteko eta beraien lana barrutik ezagutzeko aukera eskainiko da. I'm gonna make it right. I thought I had another page of God. I'm gonna take this nothing, and then I'll turn it into bright. Maiatzeko 22 larun bata, hemen ere plan mordoa pilatzen zizkigunak. Ez dakit, nik sentsazio daukat gero eta gehiago, ez? Gauza gehiago antolatzen ari diela. Eta badakizu ze, badago zerbait zeinetan ohitura galdua dugun. Zelen plana ikusi eta norberak bere herrikoari erreparatzen zion, edo mugakidea zen herrikoari. Eta hortxe egiten genuen plana, baina orain Zaratamon izan, Soraluzen edo Gasteizen, aukera badugu denetara joateko. Eta gaina, asteburu honetarako eguraldi iragarpena oso txarra da, beraz, denak antzokietara. Begira, baina eganderako hobea ala. Eganderako bai. Baina egandean ere badaude gauzak, ez? Eta Marianito plan nauko. Eta kontzertuak, da, esan nahi nuen. Baita, egia. Eguerdian gainera, aperitibo esan genuen, ez? Bueno, larumaterako proposamenak. Eztok 3 euskal musikaren benetako historioa ikuskizuna akustikoa izango da kasu honetan, Zaratamon izango dira, atxaldeko 7etan. Joan den astean hemen izan genituen gurekin, Erik eta Uin aurkezten edo beraren inguruan aritu ginen, eta Soraluzeko herriko antzokian egongo dira atxaldeko 7etan, larun batean ere. Ded ikuskizuna, Lasala konpainiarena, Judit Argomaniz zuzendariarekin, Felix Petit antzokian egongo da Gasteizen, honetaz ere aritu izan gara, dantza ikuskizuna da, eriotzaren inguruan aritzen dena, eriotzaren aurretik garen pertsona horren inguruan, eta horrelakoak. Beste ikuskizun bat, dantza ikuskizun bat, Caroline Carlston konpainik eskainiko duena, The Tree ikuskizuna. Arriagan atxaldeko 7etan. Mundu eta dantza mailan Caroline Carlston eminentzia bat da, eta uste dut oso aukera ona izango dela, hemen bere lan bat ikusteko Bilbon bertan. Koreografoaren ikuspegi onirikoari esker, eta parte hartzen duten 9 dantzarien virtuosismoaren bidez, kolapsoaren atarian den naturarekiko maitasunaren adierazpen indartsu eta bizia eskaintzen omen du piezak. Hori da sinopsian agertzen dena. Ikusin barko genuke, baina nik uste dut konpainiak berak duen mailarekin, dantzariek ere izugarrizko lana ingo dutela, ziurraski. Beste dantza ikuskizun bat, Kenofobia. Igorren egongo dira, atxaldeko 7etan ez gogoratzen duzuen, jaiaren ondoren geratzen den sentsazio, bakardade eta horren inguruan arituko dira. Amoria eta Dolore, Kresala dantza taldearena da, Hondarribin arratsaldeko 7etan izango da, eta lehen aipatu dute Gordailukoek bisita gidatuak Elkanoren inguruan izango direla, hau ere Elkanoren lehen mundu bira oinarri duen lana izango da, itsas munduarekin lotutakoa. Dantza ikuskizun pila bat, gero aipatuko dugu zergatik, Neandertal, Irunen atxaldeko 7etan, hau disiplina anitzeko ikuskizuna da, baina batez ere dantza dauka. Eta beste dantza ikuskizun bat, Errimak Bioñetan, Amurrion 7etan, izango dira larun batean, eta igandean berriz Idiazabalen 6etan. Dantza eta bertsoa uztartzen diren lekuan sortzen den horri buruz. Hausnarketa. Have you ever felt this fool for doing what you love? Eta maitzeko igandea, eguraldi ona izan arren antzokietara hurbiltzeko aukera paregabea. Bai. Eta kontzertuetara jutekoa. Atzerrian Lurra Garratz bere birarekin jarraitzen du konpainiak eta Erandion eskainiko dute atxaldeko 7etan ikuskizuna. Gure zirkua egongo da igande honetatik maiatzaren 30 bitartean Diman. Beraz, nahi duenak ere gogora dezan, igande honetan hasiko dutela beraien egonaldia Diman. Dantza unea, beste ikuskizun bat, 2 pieza labur izango dira, Eva Guerrerok zuzendutakoak, Gorpuztu laburra eta El fin de las cosas. Eta gainera ikuskizunen aurretik uste dut eskolako umeekin egindako dantza proiekzio bat egingo dute, beraz, herrikoentzat hola zerbait berezia izango da. Hau, eguerdiko 12:00 esan bezala, Arrigorriagan. Asier Zabaletan, bere konpainiarekin, zehar ikuskizuna eskaintzen egongo da igandean, Lezon, Gezala auditoriumean, arratsaldeko
7:30. Eta amaitzeko beste proposamen bat Iruñean, atxaldeko 7:00 Condestable Zibi Boxen, aipatu izan dugu duela pare bat aste, edo joan den astean ere zerbait aipatu genuen bertan eskaini zela, La Huella, Todos Somos, Carmen Amaya. Eta honetan beste uztarketa bat, flamenkoa, performanza eta elektronika. Eta ikuskizun hau Fem Kultur jaialdiaren barruan eskainiko da. Eta Fem Kultur jaialdi honek emakumeen aldeko aldarria sorkuntza artistiko garaikidearen barruan uztartzen du, eta bere baitan solasaldiak egongo dira, literatur hitzaldiak, dantza, antzerkia, eta izango da maiatzaren 20-tik 30 bitartean. Eta aipatu ditugun aukera hauen artean asko dantzakoak ziren, eta ez da kasualidadea den, baina dantzaren 17. zirkuitua urte osoko ekimen bada, urtarriletik abendura ospatzen dena, baina justu horren baitan asteburu honetan 7 ikuskizun eskainiko dira, eta horrexegatik dantza asko aipatu dugu kasu honetan, eta gainera gure gonbidatu ere dantzaria da. Nobody's gonna figure out the things you should, but I can do it alone. I need you so much more. Thought I had to get somewhere instead of losing all these fears. Eta gure kafeutxaren tarteko gonbidatua segituan ezagutuko dugu, Oiana Maritorena Genberen eskutik. Miriam Pérez Cazabon, Oiartzun. Bere dantza astapenak Donostia eta Irun artean hasi zituen, eta ondoren Rotterdamera joan zen dantza garaikideko ikasketak burutzera, Kodartz eskolara. 2004 urtetik sorkuntza, interpretazioa eta hezkuntza uztartzen ditu, eta horrela, konpainia eta artista askorekin aritu da elkarlanean. Musikan, Maite Arroita Jauregi, Mursegorekin edo El Belgarekin. Antzerkian, Ika Teatroarekin, zinean, Akelarren. Argazkilaritzan, Nagore Legarreta edota Itziber Orkolagarekin. Disiplina anitzetako instalakuntzetan, Larraitz Torres, Rke Ebar Billar edota Victor Iriarterekin, eskulturan Txillidalekun, eta dantzan nola ez, Aido Proiekten Iker Arruerekin, Kukain, Atalaken, Noderekin, Dos kolektiboarekin, eta beste hainbatekin. Lan hauez guztiez gain, 2006an bere konpainia sortu zuen, Neriari. Norbere hizkuntza koreografikoan sakontzeko beharrak bultzatuta. Horretarako, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza, Gipuzkoako dantzagunea eta Donostia kultura izan zituen alboan. Bere lanen ezaugarri nagusietako bat, keinu txikiei ematen dien garrantzia da. Dantzaren virtuosismotik haratago, bere lanetan keinu txikien ezkutuko handitasuna eta mugimendu delikatuen sendotasuna azpimarratu nahi ditu. Bere koreografiak poetikotasun guztiz pertsonal batez janzten ditu. Eta bere lanen artean honako hauek aurkitzen ditugu. Utxunea, Bazio, 2017koa, Nere azalean arrotz, Estrainan mi piel, Pieza laburrak bi hauek, edota Mutu, 2018. Egun, sorkuntza berri batean buru belarri dabil. Ekainaren 26an Gaztezenan ikusgai izango dena. Eta lan honen inguruan ere galdetuko diogu gaurkoan hementxe. Ongi etorri bigarren kafeko hutsera, Miriam Pérez Cazabon. Kaixo, Jana. Kaixo. Bueno, Miriam, lehen galdera botatzen dugu egunero kafe hutsa, egunero ez, ostegunero kafe hutsa izena duen tarte honetan, bigarren kafe izena duen saio honetan, arte eszenikoen protagonistoi galdetzen dizuegu, ea kafezaleak zareten ala ez.
Bai, baino neurri hartuta. Normalan izaten da, bai, nabarduraren bat erantzunaren ostean. Asko izaten ditugu oso kafezalean nintzen, baino kalte egiten. Eta bestelakoak. Bai, baina tira, bai, neurri hartuta. Denok ere oso kafezaleok, nire oso kafezalean naiz, eta badago puntuan un kafea, adi. Bueno, Miriam, aipatu dut, oraintxe sorkuntza batean buru belarri zaudetela. Uste dut estreinaldia esan bezala 26an izango delak, 3 ikuskizuna, ez dut aipatu. Konta iguzu pixka bat, zer da 3? Bueno, 3 da niretzako lan experimental bat. Aurreko lan guztien ondorioz pixka bat planteatu zena. Eta pixka bat eszenaratu nahi da ea aukera dagon dantza pieza bat momentuan sortzeko. Ondo zuzendutako pauta batzuk ari gera lantzen, 5 dantzarirekin, 3 musikarirekin, argazkilari batekin, eta gero irudiak edo proiekzioak ere egongo dira. Orduan, hainbat ingrediente ditugu jokoan, eta guk saiatu nahi duguna da, momentuan, egun horretan eskatzen digunean, pieza bertan eraikitzen. Orduan, improvisaketa pieza bat izango litzatekela esan genezake? Bai, improvisaketa pieza bat da, baina improvisaketa hori oso errotua dago. Ez da improvisaketa librea. Men beraz, bi nabardura egin behar dira. Orokorrean, improvisazio hitz egiten dugunean, izan dantzan, musikan, akaso beste ez da arte eszenikoen antzerki, startup komedi horrelako espazioetan badaude margen horiek, beti ezpimaratzen dugu. Improvisazioa da, baina improvisazioaren atzean ikaragarrizko lana dago, badago, nondik aritu eta nondik landu improvisazioa aztertzen egindako urtetako lana. Kasu honetan, are gehiago, bigarren azalpen bat eman barko genuke, ez da Miriam, badago zuen guztion atal edo alor ezberdinetako profesionalen atzeko lan hori, prestakuntza hori urtetakoa, eta gero emanaldiak berak, obrak berak badituen hildo ardatz, erroiek, gerora, batetik bestera, norabait mugitzen ahalbidetuko dizuetena. Bai, hori da, ez? Azkenean gu lantzen ari gera horlako gidoi edo eskema moduko bat, non badakigun atal bakoitzean zer landuko dugun, eta nola landuko dugun, baino batez ere dantzarien aldetik momentuan aurkeztuko dituzten akzioak beraiek momentuan erabaki eta eraikiko dituzte. Eta horregatik esaten dut ez dela improvisazio librea, ez? Ze pieza eraiki egin behar dute. Eta sorkuntza prozesua nolakoa izan da? Aipatu dituzu 5 dantzari, 3 musikari, argazkilari bat, nola izan da hori guztia? Dantzarekin hasi zara ondoren musikariak sartu, denak batera, pixka bat nola egin duzu edo egiten ari zarete? Independenteki denak, orduan guztiaren batasuna esan dezakegu gaztezenan ikusiko dugula. Aurretik guk ere bai aukerak ikusita, nola lotu daitezken atal guztiak, baino bai joan nintzen, hasi nintzen batez ere 4 dantzarirekin lan egiten, 4 dantzari hauek Leire Otamendi, Eneko Gil, Olaia Baie eta Beñat Urreta Bizkaia, eta ez ere landu genuen nola eraiki hizkuntza amankomun bat. Guk ideia batzuk genituen, eta ideia horiek azaleratu nahian, beraien artean batez ere ulermen bat eta hizkuntza amankomun bat nola eraiki landu genuen. 5. dantzaria, Oiana Besgada, eta berekin batez ere landu genuen ideien eta testuen edo kontzeptuen kalitate fisikoa nola eraman eszenara eta nola uztartu hitzarekin. Orduan daude 4 dantzariak batez ere mugimenduan zentratuak daudenak, dago Oiana Besga batez ere hitza eta kontzeptuen artean eta mugimenduaren artean ere lotura uztartzen duena. Gero dago Aitziber Orkolaga argazki sorkuntza burutzen baita ere, ze instalakuntza bat nahi dugu eraiki,
Eta gero daude 3 musikari, direla Ainara Legardon, Miriam Petralanda eta Ander Fernandez. Beraiek ere, beraien ekarpena egin dutena musika esperimentaletik. Eta zuzenean egongo dira beraiek ere ez? Ez, zuzenean ez dira egongo. Baino beraiekin landu nuen modua izan duzen, dantzariekin landutako guztia, bai testuak eta gero guk ensaiotatik grabatutako irudiak beraiei erakutsi nien, eta aste bat lehenago informazio guztia bidali nien, eta bakoitzarekin egun batean gelditu nintzen improvisatuz beraien giro, soinu giroa eraikitzeko. Wow. Zu interesgarria hola desberdina bintzat, ez? Zuretzat ere bai, imaginatzen dugu. Niretzako, oso interesgarria izaten ari da, ez dakit horrelako batean olako urduritasuna sartzen zaiz esaten dut non ari nahi sartzen, ez? Ez daukate modu batean gauzak oso argi ditut, baina ez daukate zer lotua, orduan badago arrisku puntu bat, ez? Baino ez dakit, helburua zen pieza bizi bat eraikitzea, ez? Ze batzutan ikusten genuen piezak egiten dituzun heinean, sorkuntza prozesuan dakazun bizitasun hori batzutan galdu egiten dela. Eta kuriosidad ez, 3 nonbaitetik dator, nik hasieran? Barkatu. Ez, hobe benetako zerratia jakitea. Bueno, bota. Oi, lotxatu inda. Kolgatu zuk. Eta horrela 6 arte. Ez hori, 3 ideia da aukera berriak aurkitzearena, ez? Eta aukera berrien bilaketa hortan azkenean azpimarratu nahi genuena zen, aukerak ez direla ez bat eta ez bi, baizik eta 3, ez txuriak eta ez beltzak, aukerak anitzak izan daitezkela. Zure azalpena nire baina asko zobea jakina. Bai hori. Esan nahi nunik ez dela harritzekoa lan hau oso interesgarria izatea, ze bida Miriamen biografian ze jartzen duen. Mugimendua pertsonaren izatearen egoera desberdinen filtro bihurtuta, emozioen zirrikituen islada bezala ulertzen dut dantza. Wow. Bai, azkenian gure islada da, ez? Eta azkenian hori da nahi duguna pixka bat bideratu, ez? Zeozer kontatu, nola gauden, nola geran, guzti hori nahi dugu pixka bat transmititu, ez? Eta hortan, gabiltza. Miriam, aste hemen izaten zareten arte eszenikoen protagonistei eskatzen dizuegu, gerora, hemen dikugun batzutara, urrengo asteko gonbidatuarentzat galdera bat bidaltzea, WhatsApp audio baten bitartez. Aurreko asteko gonbidatuak ere bidali du zuretzat, eta horrelaxe bota dizu Ander Lizarralde, bertsolari eta gaur egun antzezleak edo, naiz eta berak dioen ez dela oso antzezle. Miriam, Ander Lizarraldenaz eta bauzutzako galdera bat. Bueno, galdera pare bat. Lehenbizikoa, dantzan ez gaituentzako, urritasun bat dutenentzako, alegia bertsolarientzako, jakin nahi nuke ia baote dakazun teknika berezilik, behaien zurruntasuna galdu dezaten, eta zurruntasunakin lotuta bigarren galdera. Zergatik ote dakagun euskaldunak gerrilla hain finkua edo hain zurruna edo hain muiezina. Bere zure teoria entzun nahi nuke. Bueno, oi hartzuar batetik besterako galdera, honetxe konturatu gara. Nik uste dut dantza denongan dagola, eta askotan dantzari ere bai gehiegi exigitzen zaiola, ez? Eta azkenean uste dut edozein mugimendu dantza bilakatu daitekela, orduan gomendatuko nioke adibidez goizean esnatzen denean egiten ditun keinu guztiak memorizatzen saiatzea eta gero denak bata bestearen atzetik elkarrekin lotzea. Wow. Eta hortxe bere koreografia izango du. Wow. Bai, hori denokin barko genuke, ez? Errepikatu hori, osea, goizean... Goizean jeikitzen garenetik... Egiten ditugun keinuak. Arte, egiten duzun keinu edo bai gorputzarekin egiten dituzun akzio guztiak memorizatzen saiatu, eta gero saiatu bata bestearen atzetik elkarlotzen. Zeona, Bai, gustatu zait. Eta gerora, zurruntasuna hausten joateko, posile dira mugimendu hoiek edo akzio txiki hoiek, kalitate desberdinak ez, edo azkarrago, edo polikiago, edo ondiago, edo lurrean etzanta, edo, bide desberdinak aurkitzen joan. Joarik eta pila gustatzen zait. Bai. Eta gero aldaketa hoiek ere bai, ez?
Bai. Eta gero horri drama pixkat eman daki. Eta gero ja bakoitzak nahi duen drama pixka. Batzu gehiago, beste. Nere jeikitzak batzutan dramatiko xamarak izaten dira bere kauz. Mirian, uste dut, edo hau irakurri dizut, zure konpainia sortu zenuenean, dantzaren atzean dagoen hori ikertu nahi zenuela, ez? Askotan, dantzari batek, dantzatzen ez duenean ere gertatzen den hori, koreografiaren atzean dagoena, isiltasunak, geldialdiak. Bai, hori da niretzako zaiena, ez? Eta askotan dantzarioi falta zaiguna, ez? Dantzatzen gauden bitartean ja badakigu zer egin, baina behin mugimendua ez dugunean nola egon edo zer egin, ez? Eta horri eman nahi nion batez ere garrantzia. Eta gero baita ere, bueno, hau nire interes pertsonala da, ez? Baina nik bilatzen nuen dantzariak ez dute beharrik dantzari ondirela erakusteko, ja badira, ez? Orduan pixka bat hori alde batera utzi eta pertsona ikuste hori, ez? Azpimarratu nahi nuen. Eta pixka bat hortikan. Eta gero aurretik esandakoa hirurekin, ez? Batzutan dantzalanak osatzen ditugunean eta ja emanaldietan zentratzen geranean prozesu alde batera uzten da, eta prozesuan gertatzen diren gauza asko oso interesgarriak izaten dira, ez? Eta pixka bat horri entzun nahia da. Horregatik ere adibidez erabiltzen duzu isiltasuna komunikatzeko, begiradak, geldotasuna ere beste modu batean. Bai, ez, batzutan ez, badagoen esaldi hori, ez, gero eta gutxiago egin, edo gero eta gutxiago esan gauza gehiago esaten dira, edo gauza gehiago gertatzen dira, ez, eta pixka bat ideia hori azpimarratuz, edo hori da, ez, hor ikusten dut kriston altxorra dagoela, ez. Eta batzutan guk egiten dugun ariketa, hori izan du da, ez, batzutan oso mugimendu txikietatikan edo bakarrikan dagon entzumen eta begirada hortatikan ja gauza asko esaten dira. Eta zenbat kostatzen zaigun batzuetan hori, ez? Uste dut hemen behin baino gehiagotan aipatu dugula, eta nik adibidez, nik dantza klase jaso iten ditut, ez maila hontan jakina, baina adibidez, improvisaketetan zenbat kostatzen zaigun, inkluso esaten digutenean gelditzen. Jarraitzen dugu, ez? Mugitzen eta geldiune horiek, eta asko esaten dute momentu horiek, eta asko komunikatu daiteke momentu horiekin ere. Bai, eta pixka bat da horrelako, ez, apaingarri ekstrak edo kentzen joatea, eta beharrezkoenari, ez, fokoa jartzea. Hori da. Bai. Hemen, hiru zari gara batez ere, baina, zure ibilbideko beste lanen batera aipatuko dugu, gainera hemen izan genuen Iker Arrue, Aidu proiektukoa, Alemania eta aukera izan zuenean etortzeko astebeten, harrapatu genuen miskor, eta bere azken lanaren inguruan aritu ginen, enpikado, bertan zu ere dantzari zaude, eta gainera Ikerrekin beste lan batzutan ere parte hartu izan duzu, ezta? Oker espanako. Bai, Ikerrekin Elgar piezan parte hartu nuen, eta gero Ikerrek badauka beste alor bat ekimen soziala dena, ez, Alzheimerra duten pertsonekin lantzen dituen lantegiak dira, Invisible Beauty, eta ekimen horretan ere bai parte hartu izan dut berekin. Eta nolako esperientzia izan duzu, bai horretan, eta baita enpikado lanean ere, lan gogorra da pertsonaia aldetik akaso, zure irudi? Bai, lan gogorra izan zen, bazen horrelako antzerki dantza pieza dramatiko bat, eta pertsonaiak oso zehaztuak zeudenak, eta nire kasuan, denoi kostazitzaigun pixka bat lana bideratzea, eta bazakan horrelako, izaera, ez, astun edo dentxo bat, ez, eta nire kasuan, aurra galdutako ama baten papera dantzatu behar nuen, eta ama naizen bezala izan ditun nire gora berak. Ama esan duzu, emakumea, eta emakumeak lana ere egin duzu, Jone Amezagarekin batera. Konta iguzu pixka bat zertzen lan hori, ez dakit irudiak lehen ikusi ditugun, edo akaso orain ari da norbait? Pieza hau Node konpainiarena da, beraientzako egindako koreografia da, eta Jone eta ni gaude orain dantzari lanetan. Eta mundu bat ONG-erako egindako proiektu ternean dagoen
aukeretako bat da, osatua dago dokumental batekin, eleberri grafiko batekin, eta dantza piezarekin. Eta pixka bat da ikustarazteko El Salvadorren abortatzen duten emakumeek ze egoera jasatzen dituzten, ze, bueno, delitu bezala dago konsideratuak, eta kartzelan sartzen dituzte. Eta bueno, pixka bat hori ikustarazteko. Gero eta ohikoagoa dantza ikuskizun batekin batera, adibidez aipatu duzu hemen dokumental bat. Hiruren kasuan ilustrazioa. Ikerrek ere aipatu zigun berak ere barkatu ilustrazioa. Animazioa? Ez, erakusketa modukoa ez zait etortzen orain hitza? Ikerrek proiekzioa. Proiekzioak ere, eta gero ere erakusketa bat egin zuen ere Txinako bideo batekin, eta bar. Hori beste proiektu. Hori da. Ohikoa da hori, dantza ikuskizunaz gain lotuta dauden beste proiektutxoak egitea elkarrekin? Bueno, batzutan bai, eta beste batzutan ez. Uste dut hori proiektu bakoitzaren eta norbelaren erabakia edo ideia izan daitekela. Nere kasuan azken aldian egia esan bai ari naiz horrelako elkarlanak, ez, eraikitzen beste disiplinekin, ze, bueno, uste dut alde batetikan erramientak direla, ez, komunikatzeko erramientak direla eta berazgarriagoak, ez, batzutan gainera hori gertatzen da, ez, esaten dutela, ez, dantza abstraktua izan daitekela, ez dut ulertu eta olakoak, ez? Hori da, ez, bueno, hori beste debate bat izan da. Baina bai, nik uste dut disiplina desberdinen arteko lotura hortan erresago, bueno, komunikatu daitekela edo eraiki daitekela azaldu nahi duzun edo kontatu nahi duzun hori. Eta gero baita ere, bueno, uste dut aberasgarria dela baita ere, publikoa erakartzeko, ez? Bueno, nik behintzat bai uste dut adibidez dantza ikuskizunetan askotan gure ingurukoak, ez? Elkarri ikusten gerala eta elkarto batzen garela, ez? Eta, bueno, modu bat da, bueno, interes desberdinak dituzten pertsonak erakartzeko edo. Dantza garaikide biluzia bezala definitzen duzu zure lana. Gardena, zehatza, disiplina artekoa, orain komentatzen eginera nasketak eta dantzaren transmisirako eta komunikaziorako balioa indartuz. Bai, esan dakoaz, ez, pixka bat nire helburua da, bueno, mugimenduaren esanai hori edo bilatzea, eta horretarako beharrezkoa den hortara hori, bueno, ikertzea, ez, lehen esan dakoa, ez, bueno, apaingarri ekstra guzti horiek kendu eta zer den behar duguna, nola behar dugun mugitu, kontatu nahi dugun hori eszenaratzeko. Lehen esan duzu, hori beste eztabaida da, ez? Nik esan dudanean, ez dut ulertu, esaten duela jende askok, dantza garaikidearekin akaso gehiago. Bueno, tarte handia ez dugu eztabaidatzeko, baina zer esango zenioke olako komentario bat esaten duen pertsona bat edo, ez dut ez zer ulertu. Bueno, pixka bat, aukera emateko bere buruari, norbere buruari, ez? Aurre iritzirik gabe edo lasai esertzeko, eta azkenean norberaren barruan dagola norberaren imaginazioa, interpretazioa eta eraikitzea ikusten duenarekiko. Dantzazari garera, Oiana, galdera bat bota du entzule batek. Ea igandean akuariumen dantza egin behar duzun dio entzule batek. Uzten badidate, bai. Bueno, baino ez Mirianek bezala, Nik improvisak eta Uzten badidate esaten du zen morra doken. Baina uretan? Hori izango ditzateke, arraia artean. Akuariumeko norbait hor badabil. Deitu ingo dugu. Gorka Santesteban, Oianak nahi badu bintzat dantzatuko du. Bai, gustora dantzatuko. Igandean akuarium bat. 12, ez, Inigo? Bai. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh, baby, how all I need is my buddy.
Gaur saio asterakoan esan dizugu Joe Cockerren urteak zirela eta With a Little Help from My Friends kantu honek, garai bat edo belaunaldi batzuk markatu zituela, The Wonder Years edo Aquellos Maravillosos Años telesaileko kantua izan zelako, eta kantu honekin edo kantu horatzean dugula agurtzen joango gara, baina oraindik badugu gure gorko gonbidatuari egiteko azken galderaren bat. Bira, ni galdera gaina lotuko izut Gorkak aipatu duenarekin, berak aipatu du, ze politia da dantza, eta berak deskubrimentu asko izan zituela dantzarekin. Zuk zer deskubritu zenuen dantzarekin? Edo deskubritzen ari zara, oraindik? Ez, azkenean hori ez, niretzako dantza komunikazio bide bat da. Ez? Eta momentuz beharrezkoa dudana. Zer politia, bai? Azken esaldi horrekin agurtuko dugu gaur kafe utxeko gure gonbidatua. Miriam Pérez Cazabon, mila esker bigarren kafera etortzeagatik, gure laborategian kafetxo hartzeagatik, eta guk agurtu egin behar dugu gaurko saioa bihar, gogoratu, agurtzane belauntzaran dator, arekin bidaiatu egingo dugu, historiako emakume bidaiarien bizitzetan murgilduko gara, batzuenei heldu genion, batzuen bizitzari heldu genion, baina baditu oraindik beste batzuk, bigarren atala, Amelia Earhart, Mary Livingstone, Gertrude Thompson, eta Dina Bilbao handia, izango ditugu izpide, eta Mai Gorostiaga izango dugu gurekin, eta baita gonbidatu berezia. Bai, Amaia Irazabal, ekarriko berarekin. Eskomunak. Emango dizkiogu, eta kafesnea gaietekin hartuko dugu, gure bi izarrandierekin. Gure Amona Zoragarriak, Kontxita eta Marimere, gurean izango ditugu, beraz. Zuko zeuzu biharra zerretorriko diala? Ui? Ez gaurreko astetan etorri dia oso aldarrikapenekin eta Aserre gurekin, ez? Munduarekin ez. Munduak idatzen dutenekin. Horiekin daukate Aserrea, Kontxitak eta Marimik. Eta batzuekin konkretua, segureski. Bai, urte asko borrokan eta oraindik ere horrelaxe. Baina eskerrak borrokan jarraitzen duten. Bagoaz, Miriam, mila esker berriro, nahi duzun arte eta zorterik onena estreinatzeke duzuen lan horrekin, improvisazioaren hildo errotu hoietan izango den lan horrekin. Oiana, zu datorren ostegun arte? Hoxe, datorren ostegun arte. Hemen izango zea? Oraindik bai. Ostegunean oraindik bai. Eta igandean oraindik ikusi hartu gulkar. Bai, jakina. Oraindik ez dakit arrain artean edo ez, baina dantzegin marko duzu. Goiuri ez Arandia, zu usturrera. Opa! Eskerrik asko guztio juinen bestaldean izateagatik, onarte gaurko bigarren kafea 216 garrena. Bagoaz gu ere, xartzen pixkanak ez dentxa izan ondo, bihar arratsaleko 4:00 hemen izan. I'm gonna make time, oh no. Gonna get by with my friend. Oh, I'm gonna get on back. Yes, I'm gonna get on back. I'm gonna take them all along. I'm gonna take them all along. Keep calm and bigarren kafea.